Arratsaldeon guztioi, zer moduz gara, ongi algaude. Osteguna iritsi da osteguna, eta esan genezake osteguna iritsi da. Iritsi da, bai. Esan genezake, bueno, okerrena pasa dugula, ez da? Bai, okerrena hori igo dugula astearen gailurra. Arratsaldeon guztioi, gailurra igo dugu bai, eta gure ere oso neguko espedizioa izaten ari da elurra eta hotza presente dira Euskal Herrian. Euskal Herrian presente dira, eta ez hor bakarrik badakizue benetako neguko espedizioa nork egin duen Alex Txikon eta bere taldeak. Izaskun Moiano. Joan den urtarrilaren 6an konkistatu zuen Alex Txikonek Manasluko tontorra eta gaur bertan jasoko du merezi duen harrera Bizkaiko Foru Aldundiaren eskutik. Munduko 8. mendi altuena igotzea lortu zuen lemoatarrak 3. saiakeran izan ere espedizio honek baditu bere arriskuak. Honi buruz eta gehiago ere arituko gara gaur bibazuekan Lemoako alpinistarekin. Alex Txikon etorri beharko du. Ba, egia da, etorri beharko luke. Alex, etorriko zara? Bai, ez da? Bai, ez izan du. Ikusiko dugu. Eta bertsolaria izateaz gain Euskal Sagardoa jatorri deiturako koordinatzailea da bera. Guri, biak gustatzen zaizkigu, bertsoak eta sagardotegiak, eta horregatik gonbidatu dugu. Biba Unai Agirre. Biba Unai, biba zu, gaur zirtoka ibiliko gara, ez da? Bai, zirtzart. Puntu aiarri, zirtzart, bai. Ongi moldatzen naiz, bai. Unai Agirreri galdera errazak egingo dizkiogu, horretan ez dago zalantzari, baina galdera zailen lekua utziko dugu beste artista batzuentzat. Aitor Manterola eta Mikel Elizegi, zein ote da gaurko galdera. Happy Bank. Gaur Asturera joan gara, ekinoterapia zer den ikastea. Gaur zaldiekin egon gero eta une magiko izan da. Ekinoterapia horixe da, zaldiekin terapia. Ez galdu gure gaurkoa. Ez galdu, aloro kantinploro. Hori bihurtu da, aloro kantinploro, bihurtu da beraien azken esaldia. Esaldia. Osteguna egun handia da, eta bisita egiten digu gaur animaliak eta esnekiak ze produktu ekoizten dugu Euskal Herrian animalia bakoitzaren esnearekin, bariz gamoak azaltuko dugu. Eta Xabi? Ez dago bideorik, ez da? Nik uste nuen Aritz agertuko zela orain ez. Gaur Aritz hemen agertuko da, hori da, ostegunak duen gauzarik onenetakoa, ez, ongi dago. Tira, haupa, Aritz hemen izango dugu eta bertso ere kantatu beharko dugu, ez da? Bai, orain bai. Preso de? Bai, hasizu. Bai. Zein da zapaldu duzun zure azken gailurra? 3 erregeen maila 6 orduz egurra. 6 orduren kontua ez da hain ziurra. Ze gustora jan nuen txorixo muturra, ta zu igo altzara larrunetik gora. Bai behin parapentean saltoka gustora. Aizeak eramaten zaitu edonora. Gaurko saltoa ere ona izango da. Bai! Iepa! Biba gu! Eta biba zuek! Bakardadearen konpainian askotan beldurrez eta errezeloz begiratzen diogu bakardadeari, baina baditu bere onurak bakardadeak eta 3 esperientzia ezin hobe kontatzera gatoz gaur. Aintzanek ama izaten pasa ditu urte asko bere bizitza aldatu zuen erabaki bat hartu zuen arte. Nor da bera orain, non dago eta zer gustatzen zaio egitea? Gurekin da Aintzane Aurre. Zulertuko nuke zure begiradetan. Kaixo Aintzane. Kaixo, ongi etorri. Aintzane, esan dugu, zu zeu izateaz gain ama ere bazarela, 3 umeren ama, 16 urte zarrenak eta 10 gazteenak. Entretenituta bizizara. Bai, erdian beste 14 bat dau eta bai, errekin eta 16 urte hortxe.
Beraz, esan daiteke azken urteak esklusiboki zaintzari eskaini dizkiozula? Guztiz. Azkenian, ama izan itzanean, azkenian txip bat edo, aldatzen da, eta zu geratzen zara pikin bat, bigarren plano baten esango geken, etzat oso garrantzitsu esan euran zaintza, eta euneko eurari dedikauta egon naiz. Etzetik kanpo lana behiten dut, baina niretzat euran zan nire prioridadia. Eta noiz jabetu zinen zure buruari begira jarri eta bakarrik egoteak ere bazituela bere onurak? Ba, ikusi, konfinamentuan esango neke gu bizi gara bazterri baten, etxe handixa zan, eta bakoitzak hartzen genuen gure lekutsua, eta niretzat ordu asko hartzen ditun. Alde batetik telelan egiten nauen, eta beste batetik, tartetxoa hartu niretzat, eta, hortxe hasi nintzen, pikin bat, eta ja hor konturatu nintzen, umia peaurrea doia zela, eta nun neuen ni. Eta hor hasi zinen behar bada zure buruari galdera desberdinak egiten? Bai. Hor hasi nintzen pentsetan, nun nau, ez? Oina artean izan naiz, ama, zein da intzan eurre. Honen ama, bestian ama, honen emaztia, eta ni, zein daiz ni, ez? Pikima galdera hori eta zer dakot gustuko, ez? Lana dakot, baina hori dakot gustuko zer da nire denpora librea zeri dedikatzea gurot. Eta horraz nintzen petimak konturetuten hortan. Eta uste duzu ordura arte nolabait, bigarren lerroan zeundela, orduan? Ni geratu nintzen bigarren lerroan ez inok eskatu eta, baina zoaz pitimat eureri prioridade muten zuriak entzen, hori holaxen da. Orduan lana, etzetik kanpo lana, eta etxera etorri eta eurak. Baina nerekin akordo barik. Eta garai hordan aintzane ahalduntze eta ongizatearen erretiro batera joatea erabaki zenuen, hori da. Bai, abenduan egon itzan eta niretzat izan da pasada bat. Izan zen ikusi nauen, sare sozialetan ikusi nauen, hori karteltxo hori, bi emakume euskaldunek organizau behin, Uartearak ilonduan, Nafarruan, eta niretzako moduko azala pentsaunen niretzat, eta edo zeinentzat, gombiatuko neuen mundu dana, ze egisa esan bakarri joan itzen, bakarri joatia gure nauen, egon zan jentia esan ostala ez, zurekin joango nahaz, ez, bakarri joatia gurot. Bakarrik, esperientzia bizi, geroan elkartu nintzen beste 12 emakumekin, mistua zan, gizakumia joan lehikien, baina emakumia bakarrik elkartu ginen. Eta, izen zan, euneko gomendagarrixa, baina mundu da nantzat, Horrek ere ze pentsatu, ematen duen mistua izan eta emakumeak bakarrik joateak, ezta? Bai, ganeran, gero komentau geben, ez? Mistua izan da, eraixa zan edo zein etorri lehikien eta ez, koinziguen danak emakumiak, bakoitza bere gauzakin, eta oso polita. Eta zukan zure burua topatu zenuela diozu? Bai, ze joan nintzen bakarrik joateko gogua, eta galdera asko initzan, eta geroan ezautu neben jente ez ezaguna. Henen, organizatzen neuenak, beste emakumien enen inor ezauketan. Eta, ostras, ze aldameneko jentia zure ezagunak beti baloratzen zaitu ez da, baina han izan zen ezagun batzuk, zu zerotik hasten zara, zure buruaz lan ikusten duzun euren aurrian, eta eurentzat zu zer zaren, ez? Edo zelan ikusten zaituen. Eta niretzat izan zen, beten ostan pila bat, bai. Eta sentitu zenuen adibidez, zerbait jasotzen ari zinela zuretzat, baina aldi berean ematen ere bai, ekarpen bat egiten ari zinela? Guztiz, bai, ze jentia oso eskertuta euen, eta retiro berri zeingo da otzailean, baina inkluso apirilan ingo dan besta, eta apirila maiatzean posible da ni joatia, txarlatxoat edo mutera, bai. Zenbat demorako erretiroa izan zen? Astebukara bat, ostiraletik domekara. Eta, baina gauza pilatxo aten geben, ostiralian psikologa bat etorri zen, bere gaixakin, gero zapatuan beuki gehen beste coach bat, eta domekan beste bat, eta bai, zan oso aberazgarrixa. Zu aintzane bezala, baloratu ere sentitu zinen, momentu horretan? Bai, asko. Lehenengo zoiaz ganera bilurrakin, ez? Bilurra
Bilurra, ez da bilurra da, nurduritasuna, ez? Nora noia. Nora noia. Ne apunta unaz, baina nora noia, ez? Zertara? Noia bakarrik, ez dakit noa noian besta, ara heldu eta lehenengoko momentutik, jasoten zaitue, hango organizatzen dagoen emakume horreik, jasoten zaitue besua zabalik, eta ja hor garrantzitsua sentitua zara ja, zatezu, jolin. Ez dute zauketan honek eta da pasaba, zelako arreria, zelako goxotasuna dana. Eta geroztik, zure buruari gehiago begiratzen diozu? Jo, bai, eta aldaketian nabarmena izan da, ez? Hauz, ez dakit esan izaten dane empoderada moduan, ez? Sentitzen zaela zu, esatezula, jolin. Han jasotena, ostras, izan da, hola, antxute bat nahiko importantia, ez? Norberantzat esatezula, jolin. Oso, balorauta sentiu izanaz, eta horrek lagunduoz, nire, ez dakit, ezagutza hortan, autoezagutza hortan, beste balorazio bat jasotzen, eta bai. Behar bada egongo da, orain zuri begira, pauso hori emateko beldurrez, edo ausartzen ez den norbait, zer esango zenioke pertsona horri? Jo, ausartzeko, ze gauzak egin bidia. Gauz ohituta egunerokotasunean zure konfort zonalde hortan esaten den moduan, eta batzutan ematen du bilurra hortik urtetia, baina urten egin bidala, esango notzan mundu danari, hartzeko tarte bat, autoesagutza horrentzat, ze benetan da oso aberasgarresa pertsonian dako, eta zure burua ikusteko, noruz guro zueru batia, ez? Bizimodua esatezu, bueno, hemen nau, zer guro, zer gustatzen janderi, ez? Nundi guro segitzia. Eta animauko naben mundu dana. Eta niretzat erretiro hau, beste batzuk egongo dia, baina nik hau ezagutzen dut, eta bueno, gomendatzen dut uneko benetan. Aintzane, eta guk hasieran aurkeztu zaitugu ama gisa, ez da? Bai. Baina orain kontatuko diguzu norden Aintzane, zer gustatzen zaion? Bai, nik ama naiz, eta egonaz hor umean zaintza hortan, eta oin beban hau, eta hori ez dut gura izteia. Baina, zuk esaten zen moduan ez, bigarren lerruan, oin posible da ni lehenengo lerruan egotia, eta konturatu izana, ni lehenengo lerruan egotia ze garrantzikoa den, umean zaintzan baita. Ze, klaro, zu esparen zaren zaintzen azkenian, hor dau karentziatzo bat, ez? Ordan, zu zaintzen bazaren, bestia zaintzeko, ordan, ama beba naiz, bai, emaztia bebai. Baina hori ni lehengo, baina esango neke, ni lehengo, ni zaintzeko eta bestia zain joan izateko. Ez da hori ni lehengo eta bestiak astu eta ni naiz eta ez, dana eroan lehike, baina pentsatatela zelako garrantzizkoa dan zu lehengo jartzia. Garrantzitsua da norbera ongi egotea, besteak ere ongi egoteko, ez da? Eizu, nola hartu zuten etxekoek zuk esan zenuenean, banoa, erretiko batera? Oso ondo. Dakot, egisa esan dakot gizon bat, dala pasada bat, eta esan notzen jo ikusi, hau daua bendoan esan, joan zatez, zuretzako modukoa da, emoten da zuretzat inja dauela. Gero, hor bitartean ez, izena emoten dozu, eta esatez, ai, nora noia, bai, ez, eta baiet, joan ingo zaela, ikusiko zuzen zatozen eta egisa esan, euren apoio horre ukiot, eta, bai. Bai, eta ondo hartuko zuten, beraiek nabaritu dute zugan aldaketa? Nik uste baiet, bai. Ze sentitenaz, lasai xau, zentrau hau, nau, nire lekua topauta, eta lasai, etxeko giruan ben ikusteot, nire autosagutza hau nabarixea dela, bai. Aintzane gaur bakardadeari buruz ari gara izketan, badago zerbaitzuk egunero egiten duzuna zure buruarekin egoteko, edo zuretzat denbora bat hartzeko? Bai. Ni oin formakuntza bat eme banau, ontsa laizter bukatu biot, eta hortako denporiar lanetik etorri, formakuntzan segitzen dut, baina bai hartzen dutela beste tartetxo bat esateko, bueno, ordutxo bat espadan be, emetik kendu, baina niretzat hartu. Eta zer egiten duzu horrelakoetan? Momentu honetan meditazio pitin bat iten dut. Bai, ze ez dut eukiten tartetxo hori izaten da hor ja ilunkara, noeratu aurretik, ze bestela nator lanetik, formakuntza eta oina oso topera, baina hor tartetxo bat hartzen dut, ordu erdi, ordu bete bat, esatea, bueno, lasai, meditazio pitin bat, edo irakurri, edo
Holaxe, baina niretzat, ez denpora bat hartu, bueno, bixarko gauza preparako tumian hau bestia, ez, ni, seguro, irakurri ingo, bale, ba gaur, relajazioa bat ingo, bale, baina niretzat, bai. Bidea lagun bat agurtu behar du, bakardadeari buruz hizketan jarraitzeko. Amaia Agirre, arratsaldeon, zuk ere 3 ume dituzu. Zuk ere behar duzu bakardadearen konpainia hori, Amaia? Arratsaldeon, mira, egia esango dizuet, nik bakardadeari edo bakarrik geratzeari errespetua eta beldurra ere izan diot, eta ondorioz bakarrik egoteari erreparua ere bai. Nire bizitza beti izan da oso soziala eta esango nuke pandemiak zerbait ona ekarri badit, horixe ekarri edala bakarrik eta lasai eta nire buruari begiratzeko eta entzuteko premia sentitzea. Agian ez da pandemia soilik izan, agian aipatu duzuen bezala ama izateak ere ekarri du hori aktibatzea. Orain, ez dakit, maite dut bakarrik egotea, isiltasunean, irakurtzen, idazten, kirola egiten, edo besterik gabe etzandan ere arnasa entzuten. Duela gutxi arte kontrakoa egingo nuke, alegia etxean bakarrik ez geratzearren, konpainia bila hasiko nintzateke. Egia da ordea adina ere izan daitekela, ez da uste dut denen batura bat dala azkenean. Geroz eta neketsuagoa zaite jende aurreko lana, bai holtza gaineko eta baita irakasle aurrekoa ere, asko nekatzen nau, asko xagutzen nau, eman ere bai, baina energia asko jartzen dut eta horretan tensioa baretzen zaidanean, ahotsa isiltzen dudanean, gorputza hasten zaitizketan. Eta horri entzuten ere jakin egin behar omen da, beraz ez dakit, agian erretiroa hartzeko garaian nago, eta gero erretirora joateko. Amaia, bueno, momentuz ez erretiratu, Amaia? Oso ondo ari zara, zut jarraitu, egiten ari zara lanarekin. Eskerrik asko, Amaia, berehala izango gara berri zurekin. Aintzane, pertsona guztiak berdinak ez garen bezala, bakardade guztiak ere ez dira berdinak izango, ezagutuko dugu beste bat. Ibonek 10 urte igaro ditu munduan zehar bakarrik bidaiatzen, denoi gomendatzen digu bakarrik bidaiatzea, eta berak bakardadea faltan botatzen duela dio bizitzaren fase honetan. Gurekin da Ibon Arrieta Aitza. Kaixo, Ibon. Arratsaldeon, Ibon. Ongi etorri. Oso ondo, hortxe. Ibon, zure bizitzako 10 urte, eman zenituen bidaiatu bakarrik bidaiatzen. Zerk eraman zintuen zu bidaia horiek egitera? Bueno, oso egoera estandar bat, enean ikasketa bukaunitxean hemen, Leioan Bilbon, eta gero kapa enean Iruñan, eta pentsatzen egunen baten igual irakaslire izetie, baina irutze zitean nire buru ezautzi nahi nula, inglesa ezautzi ikisti nahi nula, mundu ikustie, esperientzi berrixe euki, eta pixket ertenian lehengo viaje gatenean Australia, dan viaje honean urte bete bat, da Noa Zelandan. Baina kontura honetxean viajein onurak geixo zila, eta pixket enean plan bat enean urte askotako, ez nahinean zema izango zin, baina pentsonean, pixketen garaixen garaiku itxeko, gero herrialde inglesatan ibili eta inglesa pixket dominatze guanin, gero ja Sudamerika eta Zentroamerika inean, beste urrongo 3-4 bat urte, da ikustenean, gero ja pixket herrialde, batez bat India, eta herrialde budismo eta askoz mistiko eta izen herrialde hoxeta ara jutie gero. Eta gero zona harta unitxean, eta dane 10 urte initxean, eta eixede gero einitula viaje batzu, itenean viaje, eta beste oporrak esango jau, bideia eta oporrak. Oporra itu, launein lau jun, azte dute, bi azte nun batia, hoxe joan oporran eretzako. Orduan, danet India pixket, baina biai importantena gitu, 6 bete urte bete initunak, 10 urte hoxetan, izela, ontsa justu 6 zazpia denitxean, hola. Eta hortik junitxean, pentsa honean, hemen earkiatxo Euskal Herrian danatzi ondo, Euskal Herriko idiosinkrasien identifikatzen itxean, hemen earkiatxo hau neto gixedek. Beste zenba jende, ez di inkajatzen, betzatzen, baina ni ondo, irutxestean ondo inkajatzen nula, disfrutua jenean Euskal Herriko parametro danetan, eta, pentsonean, baina, ezkemen diez bademaia bertetzen, hemen pixket tapaute datzen, da, junitxean kanpoa, da, kanpo hartetzen gani, nitek, hango geuze honak, da, zasatzeiz, herrire importatzen geuze honak, benetan baloratzen menen latzekena, eta oso onuragarrexia biajatzea, eta bakarri ondita beixo. Hori galdetu behar nizun. Horratik dektemi gaurko ez, bakardadina. Hori galdetu behar nizun, zukarri zenuen bakarrik bidaiatu behar zenuen. Nik garbi ikusten nian bakarri izen bertzula, porque hor demostratzek, hor ikusten, hor probatzen eure buru geixena, ez?
Porque hemen, kao, nuna bilda telefonuta, torre alaiz bileta, berrotan arero laizte eta haute bestita. Hemen, derrepente arlatzi ju geuzek. Iao bakar-bakarri motxilegin autostopin iskin baten, da anao, eu bakarri, eure buruin, da beste inoin, ez, Orduan hor, azte ez beste konexizio mental batzu egiten. Eta geixena hola, harritu ez, baino, kao, ni usteat ezatetan bezala, gero denborekin, pixke, letut ege, baina nortasunen buruz, ni usteat hola, nortasun mental bat, ez, ez gaudena hor zurrunbilo baten sartu, emozizu eta raziozin izu sartu. Nuna bilagun goia goztia, Ukrania hau zehau, bestia, pa. Baina gero badagoela nortasun espiritual bat, que horra iristeko, inbertegela, hori dena bizket apartela, eta hori ezinde, gaur egunin ezindek iken, eta gainoen dauzen mobilekin da danau genin, ezinde hankain hortik, orduan, juteiz biajatzea, bakarri gau, eta bizket dau, lasaitu ezela ezak, ez? Zea hori, bombarde hori, eta gero azteiz, ire nortasun espiritualakin pixket konektatzen. Konektatzen azteiz, da pentsaz, hau ni aldau. Osta, da kontu batzez, ostra, hemen askozio ikisteko, gehondi gena inaizela, ez da nire buru zautzetan, hainauk, nire buru ikisten zeitzen. Eta noiz gertatu zitzaizun hori, hau ni alnauk hori, orain esan dago hori? Hori, pixket mistigu, etza, zegeakoan, baina natxoan, justu hor erretatu hortan, Australiako argazkidazio autostopin, baina natxoan kruze baten, ziok oso kruze luze bat Eire Highway ditu 2005 kilometro rekta bat, natxoanan, nire buru izaten, ez natula, hemen hau estopin, etxinon berrin, eta hola pentsatzen, momentu baten, karoan ez te pentsatzen, Messi hor, Cristiano Ronaldo, Obio da, no ez da, no? Da, ana hau eure buruin, pentsatzen, zertan hain hau, da, karo, ostra, kolpea guan, sartu honitzen, kueba baten bezala barroa, da poliki argixi bukaeran ikusi danu bezala, da ertenian kueba batik, eta ikusinean itxaso zabal bat bezala, ozeanoa bezala, da hori nintzean ni, eta nagoenean hori deskurritzeko, da horrat izatea ondien izela, baina gara izenuan oso zentzaizo personala, eta horrek kiston barruko pakin batek, orduan, etortzez gero, egunerotazuko zurrunbiloa, eta gero, zehozek eusek, hankaz gora jartzenin, denbora dartu erde bakarri, etxin baldimare, azteukera dartute, berriz horra bueltatzeko, inderra gartzea, horre mateik inderra horrati egeo, batzutan geuze mateide, lertu inberde dela, dana kontra euskula mateide da. Eta aipatu dituzu eguneroko zurrunbiloko kontuak, tartean etxean ere familia bat dago, gurasoak, anaiarrak, dena delakoa, horiek zer esaten zuten? Haineldik, etxin dele momentutik apoio eukin, beti entendiu zinaben, izaten, karreri gugatzen da, nitxin, 5 urteko master bat egia Noa Yorkea. Hau da, estudiante gatxarro, 5 urteko masterra egia zin, Noa Yorkea. Da izaten, nitxin ere buru zaute Australira. Boiaiz, bitxo raro bat. Ez? Orduan, nik hola enfokau ninan, biajatzi, da etxeguk onartu intzen jaben, eta beti ukizan dira apoio alde hortatik. Eta gero beste asuntu den, karo, bazogen aldaun bat, etzan ahun Australian erekin, borren eskiz hauelago, eta hori dana, orduan gaur honin, bere norbean buru ezautzeko, ni ustenat, garrantzitsua hasierago urtetan behintzet, solteri bat mantentzie, eure buru ezautzeko, porque ja, bikoti baldin mauken beti aiz pentsatzen, ez? Baten ate gotzik ezin da, etza balatorra faltza da, beti hori, hola, bikoti egoetan, ostra, arek, zezango, haren, egun hortan nola da, zera, da, orduan, bakarri hon berden, nik ez baldin manun euki, bikote egoen dagoetan bezala, lehun otzen ziusten zuek etorri balnitzen da, lehen gauzi pentsan unagoan, nire bikotin kompatibli altzan hori. Ni bakarri baldin manao, ez honean, bai zuzenin, ez, baina bintzet ni naun. Eta zenbat urtera arte da hasiera hori, esan duzuna, solteriarena? Ota luze, ota mar. Ara, beraz, hogeita mar urte arte, soltero. Soltero. Oirek, eta bidaiatu. Nik esaten bezala 20 largoz, esan dira, 20 largoz. Ibon, bakizun hor dagoen, non dagoen egon daiteken arazoa, bidaiatzera joan eta gero han bikotekide aurkitzea. Hori eske aurratu ino, hori separatzen, jende asko, esan duen bezala, la zona de confort. Ni Australia entxik da kiztua enotxet, eta bakarre biajatzen, aliatzen hau. Eta lehenengo honi, juteiz, Euskal Etxea, eta juteiz, bi hiru launekin, o eke relazio beste bikotea dein otopatze, eta nik jende ezautu ja, da pixken neuri, ematezean nik, lehenengo viaje luzia, Sydney, Australia jaunitxean, da jaunitxean, Euskal Etxea. Zaudan jende bat, etortze zana, Euskal Herrik igen, aileute biharrengo unea, bere itxezula, bere zuzona de konfort, txikixo bat, eta antxe gehatze zala, eta pentsatzen orto etorreala izan dien. Ez geni, inglesa ikizta torren dut, zehartan nahi ez orduan gurein. Ez? Orduan, zea hortatien, nik juten etxean,
jaixetan Euskaletxea, baina hiru hilabeteinean, da ja ertenian porai, eta gaina, esan baldin mazen baten ni irein juguna, ez da entzuan, ez. Bai. Argazki pila bat ari gara hemen ikusten, leku askotan ibilitakoa. Bai. Hor, numeru gustatzen aldi ma ez, bentzen laroi baino geixotu herrialdiz. Baina 10 urte hoxetan ez, geixotik, gero neuk aurretik eta ondoren, bi hau izan. 80 herrialde. Ondala gutxi entzi, beste batzuk galdera batzu intziste egor, herriko aldizkari baten da kontatzen garunean, da, laroi da bastante jo, baina este numero importante, por Australia bea, ixe Europa hainek, eta, ez? Baina, izango jau, zoz, punt numero bat ezateatik. Ibon, bakarrik bidaiatzeak, bakarrik ibiltzeak, bakarrik egoteak, tarteka bere uneko gorrak ere baditu? Gorrak, ona año gobio, ona año geixo, gorrak, ona año geixo, bakarre ebilenin handen, geroz dauen satisfazio pertsonala etorren euni hona eta bakarri indiat, baina zenba aldiz, nea horretzen hau, lehenko aldiz Asia jun itzenin, problema, Indonesia ezin nula jun, han Malasian natxoan dana galdute, eta pentsatzen, zeine haindu hiri hona atortzeo. Momentu horiek, geixo, ona daño. Da bakarri biajauta esate aldi mau, momentu onak geixo hila txarra daño, netzao gezurre, porque ni ezotutan bezala, beti hau pregupote, aljau, egon alda, loiti oto ize, ze jan berdet, jategonek kalte ingo aldit. Baina gero daugen satisfazio hori, ikasketa egi zer den ba, zeini gustatzen dago estudiatzea? Ez? Jundan, jata apuntean, gero dek, esfuertzue da ero onuria, ez? Idipari aurretik da harrixe atzetik. Eta kontzeptu desberdinak ari gara entzuten, ez da, bakarrik egotea izan daiteke bat, bakarrik bidaiatzea beste bat. Hori da gauza bera. Ez gauza berdina. Biajatzea eusken onurak, da nozazkeo gutxora era, baina bakardadien eustea baite, lehen esan den bezala ez, bakarri daun pertsonia, geizki ikusite bezala da, hola, da ez dauela, zeizenik norbeak, eure buruin ondo aldimao, besten berri ez dauek, eta eure buruin ondo aldimao, asko zogote ongoaiz bestekin. Hore norbea ez da hona ekilibraute bestekin ezin dik ondo, egon? Bueno, ustezo. Ibon, zenbat urte dituzu orain? Ni oin 57. Alegia familia osatua duzu? Bai, familia izen da, bai. Lehen esan duzunaren arabera di. Bai, familia xere eukit eta bai, guztua. Luzau nian, oin nereko harria odana, zozketxine, 15-16 urteko zeme alabak, da nizo bat urte terdi. Noski. Luzau nio da. Lehen hitzein dugu, ez da? Bai. Amatasunari buruz, aintzanarekin. Zuri aitatasunak zerbait aldatu dizu? Era bat. Ointzio leleo ne semia, gero ne Andria, eta gero ni. Bai. Dakitxo da hori aladek. Bueno, dek norbeak nola hartzen familia eukitzie interpretazio desberdin egon lehikin, ez? Nik ikusten jatena den oso zaiala kompatibilizatzea, badibidez, banitza, alkarte izetie, o eske, baizema bilera eta zera, orduan nola izen, ama nola izen, eunin, etxa zenbat ordu eta estresanteza degin, ez? Baina, norbea pentsauleik egena den, banik, hor zartzen norbean izeti hori izan. Ni ona mundu onta etorren hau, nire barru esatezik, ni izen berretela, ETV-ko aukezlia. Eta kitxo, da izentitze hori barrun, benetan. Orduan, ire amatasune beste eramatea ematen. Izatenea, ni ama izango nau, garantzi batzuk egotxin ere humik denborikin, baina kalidadi mango zoat, eta ero dedikagoiat, hemendik etxea zeurta. Hori, erabaki personala den. Personala den nola eman amatasune eta jetasune. Ni nola aurretik pixke gutxera bera aula bilin izan, oinik taberna zagoena, daztegueratan irikitzetena, da azten edien hostielea, ume zain etxon, adibidez. Eta bakardadie, zero, umikin denbo hauzin, da umik izete. Antolatzeko moduak dira, ez da? Zuk, gomendatuko zeniek ez zure seme alabei bakarrik bidaiatzearena, gomendatuko diezu? Hori, hostiguz jota ez baldima bialtzen, hortxe ibili honak, baina bai. Bere buru zautzina aldi mau bakardadik klabide. Ezin dezautu ire buru bakardadik gabe, nola? Nola zautu orde ba ire burua bakardadia. Egun ozun, bakardadia hemen igual erretiro espirituala egin eta lanketa bat egin lehik, baina han erretiro espiritu hartan jendik izio, baina bakardadin onuragin pentsauteko erretiru ditu, ez? Orduan, bueno, ni uste denaek, ez dira uzango bere buru ez duena zautzen viajatzea junestana. Baina biajauta bakarrik gene ondanak, are behintzet, garantiziote zauek blanketa hori ingula. Hori neko garantiziote zauek. Hori, bere burui neon berkoula. Galdera bere burui. Orain faltan botatzen duzu bakardadea? Bai. Baina faltan bota. Eninan, eta etorkizun baten igual urte batzuk pasatzen nien, igual jubilazio aldea esperoina berreze bakarrik proiektu batzu dauzken hau bakarrik egiteko.
nire buruin berrize, ni nire buruin hauten egunero. Saxatzen hau hauten, baina aztixe falta ziten. Zer nire buruin hauteo. Zuk aintzane, bidaiatu duzu inoiz bakarrik? Ez, baina badakot gogua, Bai, beti familixakin. Euren negretik beti bikotia, bain eta gero ja bostok. Orduan bai badakot gogua da beste retotxo bat ordakotena urrengo oin erretiruan egonaz, eta urrengua da ni bakarri bidaiatzea. Baina, bueno, ez modu ontara, motxili hartuta joan momentuz hori ez, Beste modu batera. Hori da, baina bakarri bai, gogua dakot. Oin nik ez, hola, Motxili hartuta India, toki merkenera dana inburrukea ez, Nik bakarri guztau zitean, txartela, maletir ez diazo motxilie, baina ez lehen bezala, ez lehen bezala, estopin da, hola. Oin pixket, bakardade... Antolakuntza minimo batekin. Bai, komodo, lehen aurrezteko eta zartzitzen toki batzutan, bakarri bai, baina pobre zangoia, ez tirai ez dirua. Hoi ja pixket, ingo ginean, denbora gehiago ahorrau eta bakardade politxo, komodo. Bai. Bueno, izketan jarraituko dugu tertulia, baina hirugarren lagun bati ere sartzeko esango diogu. Irantzu du izena, Irantzuk terapia holistikoen zentro bat kudeatu eta erretiroak antolatzen ditu. Bakarrik egoteari beldurra diogula dio, baina handiak direla bakardaderaren onurak. Gurekin da, Irantzu Zabala. Arratsaldeon, Irantzu. Arratsaldeon. Etorri. Irantzu, zer da bakardadea zuretzat? Niretzako bakardadie, nik orain gaur egun sentiten duten moduen, niretzako da bake handi bete moten dozten zeo zer, bakie, hori da etorten daztena. Bai eda gauze bat, landu behar dana, asko landu dotena nik urtietan, eta gaur egun horregaitik zaten dut. Nik gaur egun holan ikusten dut eta holan sentiduten dut. Bai, horren atzien bebai lan asko dau, lanketa pertsonala, honi nabil apurtzu labur bilduten nire lankidiek edo komenta dauiena, ez da? Lanketa hori egon behar dalako, bebai. Paradoxa bat, dirudi, Irantzu, bakardadeak bakea ematen digu, baina beldurra ere ematen digu? Nik uste dut jende askori beldurre moten zoela, ze uste dut gaur egunerokotasunien gauze askotan sartunde, dana dueari inkorri baten, hiperaktibidade asko dau, hiperestimulazio pilo bat dau ere bai. Eta nik uste dut, ja, inkonsienteki, ja, hor sartute dauela jente asko, eta kontu erotuten dizenien neurekaz dauzela, isiltasunien edo bakardadien dauzenien, horrek uste dut eureri beldurre moten zoiela, hori ez dakizielako gestionaten edo kudeatzen, ez da? Orduan ikuste dut horreri jenti edako txola bildurre horregaitzik. Ez dakoielakon, igual tresnarik edo modurik hori gestionateko. Eta horrek itzen zoiena da horreri pertsonaria bildurra purtsu beten, mon. Zuk egunero hartzen duzu tartea bakarrik egoteko? Bitu nitakotez, egunen zier, nire ritualak esaten duten moduen, neure momento sagrauek, eta neko txudakotez. Baiolan, eguneroko, igual, aste barruko egunetan eta, denporaz bapurtxu be justo txu hau biltzen nahielez, nire momentorik hobienak eta politzenak diez, lehengoko orduko armosotxue, harintxua baltza, denporiokin, neugaz bakarrik egoteko, armosue tranquil hartun. Hori da niretzako momento de ritual sagraue. Eta gero, oire jun baino harina bebai, loin baino harinau, hor bebai, badau, hausnarketa momento bat, egun horretan zelan sentidu nahien, ze gauzetxuek egon dizen ondo, zertzuk ez da hori urten nik pentsadoten moduen, edo zer aldoten hobetu bebai. Horrok itzen dut tarte bat bebai neugaz egoteko. Terapia holistikoen zentro bat kudeatzen duzue, elkarlanean, erretiroak ere egiten dituzue. Zer da terapia holistikoa? Terapia holistikoa da ikuspegi holistiko bat bitzartez gizakize ulertutie. Nek adibidez, hainbat esparru landu dodaz eta gartu dotez, eta hor bebai formakuntza bat izan dut, eta hor esparru dau, esparru fizikue, esparru mentala, emozionala, orduen da pertsoni ezetu ikuspegi orokor baten.
ez adibidez, kaso konkreto baten, igual pertsona bat etortzen bada konsulta individual batera, badator, bizbitu, digestino txarrak dakotez, edo, zelan zaten zun, zelan zauz, emozionalki bai ze momentuetan, ze goeratan zauz, ze motatako bizi modu edako zu, orduan horret azten gara ja hainbat gauze horreri buruz berbaitzen eta onartuten eta ikerketa bat eitzen bai. Ia zer horrek eraginek nondik datorren ikusteko eta zakitzeko. Erretiroak ere antolatzen dituzu, Bai. Ze onura ditu erretiro batek? Baintzanek esan dago moduen oso aberazgarriz da erretiro bat. Batzutan askotan oso gatza esaten da berbatatik espliketi ezta? Da gauze bat esperimenta eta bizin bidena. Eta guk adibidez beste Ayurvedako lankide batek azeitzen nauen erretiruek, hor ikusten da Ayurvedako erretiruek zehazki organizia egin dugu orain arte, eta hor egiten gendun ja da erretiro espezifiko bat. Eta hor egin gendun depurazio holistiko bat, balen esan duten moduen ez da, egiten gendun olako kokapen eta garbitzasun bai fizikuen, bai mentalan, bai emozionalan, gero tratamientu bai espezifikoak egoten ziren, baretuteko eta lasaitasun bete moteko, ikuspegi holistiko horretatik. Eta orain maietzan ja badakogu beste bat preparata, eta hor izango da pizka bat apurtzu eta diferentie. Ze hor izango da espiritualago edo beste zentzun bateko erretiro bat izango da. Eingo dugu ibilbide politz bet. Eta bertara joaten direnak zeren bila joaten dira, edo ze gabezi erakusten dituzte horren aurrean? Gehienak etorten dizenak, euren egunerokotasunin sartun dauzenien hainbeste erantzunkizun, alabak, semiek, gizonak, biharra, datoz ja oso nekatute edo estresata, eta bida huie, berak erretiruek esaten dago moduen, berbiek berak esaten dago erretire, ezta? Eta oso garrantzitsu da zure egunerokotasun horretatik eta bizimodu horretatik batzutan alden dutie. Hortik urten, zeure etxetik eta zeure zona de konfor horretatik esan dugune moduen, hortik alden du eta beste ikuspegi batetik ikusti edana. Bai zure bizize, zeure pentsamentuk eta tarte hori izateko oso garrantzitsu da, igual zure etzien giro horretan ez dakozun denbora konkreto hori, eta erretiro batik hori emoten zu. Espazio edo tarte ja sakon haue, gero eta barrurau sakon hau zeure bizimodue, pentsamentuek, zeure zentrateko, zelan zauzen hor barruen, ze funtzionaten dauen zeure bizizen, zerro betu behar dan, eta este buru bateko erretiro batek emoten da horretarako eta nahiko txu emoten da, gauze asko landuteko. Eurentxe, galdera bat bururatu zait esan duzunarekin, konfort ere mutik ateratzeko beharra baldin badaukagu ongi egoteko? Ez gara zerbait gaizki egiten ari? Bueno, ez dako zetan esan bihar hortik urteten badot gauzeko bi hau duez. Basik eta tarte batokin horren hausnarketa bat eitzeko. Ikusteko, zu eitzen zauzena benetan sekure dozune edala, edo igual beste batzutan hori beste ikuspenti batetik ikusten duzun inozu, igual, enaiz diten ai gustora hori eitzen, edo nik lortu dutena, ez dut ikusten euneko eunien benetan oso sentiten nahiela. Orduan bueno, da purtsu bet, bakotxak beran aurnasketa pertsonala eitzi, ez da? Bai ikusten dut, zona de konfort horrek emoten dauela, segurtasun bat, beti ABC horretan sartzeko aukera gehiago dako zulakon, igual, adibidez. Bakarrik egoten ikastea, beharrezkoa da? Oso beharrezkoa da. Nik uste dut, gizakizek berak modo natural baten geure inprontan eta gure naturan dau, ez da? Azkanin tribu, famili edo manada bateko kide izan behar gara, eta hori oso beharrezkoa da bebai. Bai oso garrantzitsu da zeu bebai norbera modu individualan bai ondo egoten, ikasten, eta zeu bebai izateko autonomu haue, kapaz haue, abila haue, aurreri edo mundueri aurre moten, arpi emoteko bebai. Eta nik uste dut hori beharra bebai sortuen behar dela, erakutsin behar dela, ze nik uste dut gaur egun,
gero eta jente gehiago kontzientzia horren atzetik, eta bai, ez da, bakardadien oso beharrezkoa da, eta egin bidot. Bai, ondino beste batzueri, hori bultzatu behar txagu. Ze dauz ondino, zelan zungo zara, zeu bakarrik. Edo, ziur zauz bakarrik guru duzule egon, orduen batzueri, erakutsin bitzagu, bai, bakarrik egoten oso beharrezko edala, bai. Zuk esate baterako bakarrik bidaiatu duzu? Bakarrik ez dotein holan bidai bat. Bai, ondala urtea neikotzu, bueno, klik bat okin nauen nik nire bizi moduen, horre bai konturatu nahi den, nik lortu dodan guztize, horregaz bat, enaiela egon, euneko unien, ez da? Gustora. Eta zan hauen bitut, da nahi txiko, zun ningo nahi, kooperante modu ere zun nintzen Guatemalara bebai, eta horrein hauen, klik hori guzan hauen, nik bakarrik eitzeko zeo zer, eta kapasan nahielakon, eta Ibonek esan dago moduen, ze beharrezko edan, zeu bebai, hortik urtetie, bakarrik bizizeri aurre itzie. Eta zeu hor, benetan, bai ikasten dozule, eta bai esetu itzen dozule zaure burue. Egin ezagun bakardadeari buruzko test bat, galdera laburtxo batzuk labur erantzuteko, ea gai ote garen ekintza sozialak bakarrik egiteko, ezta? Adibidez, pote bat hartzera bakarrik, kafe bat hartzera, aintzane, bai? Bai. Joaten zara? Bai, askotan ganera be. Lehenen itzen oso gustora sentitzen ez, eta bai, esamine ben kurioso zela, igual kafetxo bat hartzeko, bueno, kafetxo bat, baina ja ardautxo bat hartzeko, esan, pitin batez, onja, ez? Onja noia ardautxoa, con un pinchito, ni bakarrik, inokin geratu barik, gogua dakotelako, bai. Bai, oso interesgarria da intzen, ez da, egin dituzun keinuekin ingurura begiratzen zenuen, hau da, arazoa da, zer esango duten besteek, ez da, zer pentsatuko duten besteek. Hori da, eta hori gainditzen dozunien, zatozu, bueno, ez da importa, nik gustora nago, hau gurotikia momentu honetan, uxen bion. Xatzu importaia bestiak zer agindakon bestian, ez? Bai. Ibon, zinemara, kontzertu batera, bakarrik? Kontzertua june izan honi bakarrik da, laune da, bakarri alu eta, bai da, bezema tokitea hone izan bakarrien. Bakarrik, kontzertu hola, grupo hau, ja latzea dihula eta kuadrilla egun, entra erosio txea da ez estian, eta, bueno, ni erosio guneat, erosit, neu bakarrik, kitxo. Eta baina, baimena lortu etxin, behintzat, kontzertu iguztea goteo da aprotxeu. Aldatzen da, kanpoan behintzat bakarrik zau ez daukazu beste erremedio hori, baina hemen... Etxean bakarrik hor beste kontua da, hori beste kontua da, bai. Entenditzei hau, kanpotar bat etortzi bakarrik kontzertuat ikustea, baina ez diago entenditzen, hemen bertakoat bakarrik jutie, aldemeneko herrire, bi herri arutzo, bakarrik kontzertua ikustea. Pentsau? Xabitazu? Ni adibidez, nik onartzen dut ezetz. Nik ez dut inoiz egin, naiz inoiz kontzertu batera bakarrik joan, eta kafe bat, zeuk esan duzuna, behar bada, bai, baina, bueno, hori onartzen da, ez da, kafe bat hartzea. Baina garagardo bat eratera, edo zerbait pintxo bat hartzera, edo bakarrik, esan nahi dut etxean, Euskal Herrian, ez? Zu? Irantzu? Nik gauze asko bakarrik itzen dut, beti izan nahi alan nahiko barkartitzu, Osea, nik ez dakot inongo arazorik, askotan egoten nahi ni bakarri gauzek eitzen, eta ganera guztia eitzen daz. Ze, karo, egun nien bebai jente asko gaz nagoenien, eta zauz jente asko gaz, berba asko, nauz, esaten dute moduen, gorputzetik kanpora gauz beti, ez da, ein da, ein, eta ein. Eta horrek momentu etzuek niretzako horrek topaitzen dutez. Bai. Eta, Maialen, zuk bidaiatu duzu bakarrik inoiz? Ez, baina aintzanek esan duen bezala nik ere probatuko nuke. Ez hola esan duzun bezala, ez da, autostopean eta ez dakin nun? Ja, bizkeza. Niretzat hor ere aldea dago normatibotik aterata, ez da, nik adibidez bakardadea eta bidaiekin daukaden lotura nagusiena Erasmus ikasketak dira, baina uste dut hori ere sartzen dela sistema baten barruan, baina bakarrik bidaiatu nik ere inoiz ez. Eta bakarrik mendira edo ondartzara, esate baterako? Bai, arazo barik. Asteburu pasa mendira, esate baterako? Edo urruneko mendi batera? Ni ez. Ze gauza bada ez, norbere etxe ondoko kaskoa igotzea, edo bestea da txindokira jotea, bakarrik, demagun. Aste bukaeran nien azpan. Egun pasa, bai, neu bakarrik mendira edo danalakoa, baina asteburu pasa ez. Ni agorratzen hau,
ikasketa bukau da, bortxe, xoxoto refugioa unitzela 200 neu baharri dotea. Azte unit. Hori hondi biakatzen Australia jun aurretik, gena. Asi aurretik. Asi aurretik, Ez du bazenuen... Irlanda eta Eskozi eta Londres ere jun izen itxan, baina hainen nahiko zona de konfort, Osea, ez uan hola, osea, baina, bai, hori, eske, kao, zen aian ere buru ginein, ez da, petzanean, xoxoto refugio inoez duengo, azte hozun, ahatxe junde, harre belarretan da, zein berde ire buruin, petzatzen. Zu Mirantzu? Ni lehen ikusi diez hor, arrazki batzuk ikusi dodazo arratzetik, ni naturan egoten nahi beti. Egunero, orduek eta orduek emoten dutez, askotan erlojo barik, prisa barik, da, venga, mendire, hola, ne igual aste buru bet eta ni bakarrik egon da, enai egon. Bai, bueno, dana da probati mundu honetan, osea, que igual urrengo baten etorko gara horren esperientziri buru horretan. Amaia Agirre, arratsaldeon berriz, zer diozuzuk? Adibidez, berehala Unai Agirre etorriko da. Zu, sagardotegi batera bakarrik joango zinateke, Amaia? Ez dut uste, sagardotegira errezago ala ere, antzerki batera edo kontzertu batera, esango nuke. Baina seguraskoan berehala lagunak egingo nituen esperantzaz, Ni zuen eskola berekoa uste naizela. Egia da, kirola egitea, ia beti bakarrik juten naizela. Eta, Ibonek egin zuna, eharra iruditzen zait, nire mugak gainditzea litzateke eta sorpresa latzak hartuko nituzke segurasko, ausardia falta izango nuke. Eta behira zer dian gauzak, zuek entzuten nahi nitzala, iztegian sartu nahiz, jakin minez, eta bakardadea edo bakartasuna jartzen du pertsona batek duen utxune sentimentu edo emozioa. Beste pertsonen afektibitatea ez sentitzeagatik sortzen dena. Eta hortaz hainitzen hausnartzen, ez? Bakarrik bizialtzea, bakarrik izantzea ama, bakarrik juntzea oporretara, ohartzen otegeran konotazio ezkorrarekin galdetzen ditugula. Eta esango nuke, errukia eta pena usteko alde batera, ze batzuen kasuan bizitzako autu konstientea eta oso ondo hausnartutakoa dela. Elkar bizitza erresa da, bakarrik bidaiatzen duten edo bakarrik bizidian askori uste dut guk inbidia gutxi ematen diogula askotan. Amaia Agirre, mila eskerre, gurekin izatearren gaur ere, eta datorren astean berriz ere elkarrekin izango gara. Bien bitartean, eduzuna, Amaia. Eta Aintzane Ibon eta Irantzu mila esker, etortzearen eta gogoeta hauek gure gana ekartzen. Oso interesgarria izan da. Eta ausardia handia erakutsi du gure hurrengo lagunak ere, urtarrilaren 6an Alex Txikonek balentria bat egin baitzuen Manasluko gailurra zapalduz. Neguan, 84tik eginetzen bidetik. Ez zuen bakarrik egingo, Ez, bakarrik ez zuen egingo. Eren egun itzuli zen Euskal Herrira eta Izaskun Moiano izan da berarekin bidaiaren nondik norakoi buruz hitz egiteko. Eguerdiko 12ak diren une honetan gutxi gora bera Bilbon gaude hori zaparrada artean, baina zehazki Aldundian Alex Txikon alpinistak harrera berezia jasoko duelako Aldundiaren aldetik eta gurekin dugu hemen Alex, egunon? Egunon. Zer moduz? Ondo gustora, gura litzarrakin baina gustora. Bueno, harrera bat jasoko duzu merezitakoa, imaginatzen dut, ez dakite nola jaso duzun berria eta zelan hartu duzune harrera hori egiteko proposamena? Hume, gustora esgaren entzerako bueltan zatoz eta, bueno, hemen diputazioan intendo eskuela harrera hau, gustora, etxeko familiagaz, lagunekaz, etxeko giroa beti ondo hartuten da, ez peizino bat eta gero, ez 2 hilabete eta gero, ez 2 hilabete pasatu dugu, azaron 24 urte ginen eta bueltan 24 klabaute, ezik hori 2 hilabete luze eta gogorrak, ez? Baina esan behar dugu hori, azkenengo 6 urtetan ez dugula 8 tontorri lortu, ez? Azkenengo 6 urte luzeak izan direzela, orduen, bueno, gustora. Barnezun, hain urrun egon da horren beste denbora etxera itzultzea eta hemen harrera bero bat jasotzea beti da ongi etorria. Gogoratuko dugu, errege egunean bertan urtarrilaren 6an Manasluko tontorra ukitu zenutela, 84tik okerrazpanago, ezela horrelako 8.000 bat igotzen, munduko 8. altuena, esango nuke. Momentuan bertan, zer sentitu zenuen? Beldurra, goien ez duzu sentiduten, ez da soriontasunik edo molako posarik ez da, mendi igotzen da,
bera eietan zarrenean, ez? Hori klaru dau. Zuke aipatu duzu, tontorra jo duzun momentu horretan, bueno, mendiarekin zenuen zor hori kitatu duzula. Zer esan nahi du horrek? Bueno, azken baten hori, dire, gutara guia, 8 dago mendiet, izin direz tontorrak 13, 50 urte, osea, azkenengo 20 urtetan, 50 hau espizio baino gehiago izan direz, eta azkenean, denbora asko pasatzen dugu etxetik kanpo, ez? Eta ni neu nahi nun hori, ez? Nangapar bateko tontorra eta gero neguen beste 8 bat egitea, ez? Orduan, bueno, esalei zentzuen horretan ja gustora sentitzen azala, ez? Bai. Bueno, gaur zorioneko eguna dugu, ospakizunarako eguna dugu, baina zoritxarrez Fitzroyen gertatutakoa ere hor dugu. Aurreko astean ez behar bate izan zelako, 2 alpinista galdu genituen euskaldunak, nola hartu zenuten notizia? Nientaro nintzen, kamandun buelta hori nintzen eta kriston paloa, ez da, batez be hori. Azkenean, ja doan emetik doalako, baina horre ezin dain ezebez, ez? Dut arrisku horiek beti hartzen dituzuela, beti dago arrisku hori. Mendien beti deko zori, ez? Baina zoritzarrez, txarrena gelditzen da familientzako, gertuko lagunentzako, ez hori izaten da txarrena, ez? Mendien, gu azkenean oitute gauz, azkenengoko 20 urtetan lagun asko galdu duguz, eta mendien eskalada zoritzarrez horrela izaten da, ez? Eta ni neu, harrape uste momentu baten, baita ere, gora bera askokin baita ere, ez? Alde batetik zoriontasuna eta beste alde batetik baita ere makalzagoz fizikoki eta bar, eta holako albiste bat jasotzen duzunean, eta 50 urtetik gertuko bi gazteak, azkenean ikututen dutzu, ez? Eta azkenean etorten jatzu zure gertuko hainbat lagun galdu izan dozuzenak bidean zehar, ez? Geuse, sensazio gazi gozo asko, ez? Bai. Eskerrik asko Alex gurekin izatearen hemendik besarkada eta babesa Iker eta Maiaren familia guztiarentzat eta zuri zorionak eta disfrutatu harrera. Eskerrik asko, mi esker, zuei. Eskerrik asko, Izasku Moiano eta Alex Txiko nongi etorri etxera, Seguru Alexek honezkero sagarrotegiren batean edo bestean hitzordu hartu duela familiarekin edo lagunekin joateko? Seguru baiet, eta zuek ere ziur dagoeneko hartu duzuela zita sagarrotegira joateko lagunen batekin, lagunekin, kuadrilarekin, familiarekin, lankideekin. Edo bakarrik? Edo bakarrik. Galdetu egingo diogu Unai Agirreri ea nola doan kontua. Unai Agirre, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Unai, jendeak gogoz aldago, sagarrotegietan sumatzen alda mugimendua? Bai, nik esango nuke baietz, jendeak gogoz hartu du, temporada hasera beti lasaiago izaten da, baina aurten badirudi jendeak gogoa duela eta reservak eta egiten edia eta jendeari inguratzen hasi da. Unai, galdera importantea, sagarrotegian zutik edo eserita? Bueno, a ber, ez gara konfliktotan sartuko, nahi duna zuti, nahi duna eserita, baina nik eserita nahi izaten dut. Bada egia, batzutan zutik egiten deula, dastaketa jute geanian erabat zutik egon berdun hortan, baina normalean bintzat eserita gehienetan, eta nik uste dut eserita zutiture erresin lehigela. Bueno, Unai, orain zutik zaude, gu hemen eserita eta gero elkarrezketa eserita egingo dugu. Eta etxean daudenak ere, nahi baute eserita edo zutik, ikus gaitzatela, iragarkiak eta berehala Unai Agirre Euskal Sagardoa jatorri izendapenaren koordinatzailea, berehala. Arratsaldeon berriz ere bueltan gara eta sagardotegiez berehala hitz egingo dugu, baina lehenik eta behin beste jatetxe bat ireki behar dugu. Gaur iluntzen irekiko denak. 3. denboraldia jateko modukoa. Claudio bat, arratsaldeon. Arratsaldeon, Claudio. Bueno, ez dut, zen menu daukagu aurten? Aizue, enbidia eman dit bintzat sagardotegiarena ipatu duzu. Baina, enbidia pixka bat. Ze gaur, gainera, 3. denboraldiari hasiera emateko izugarrizko saioa daukagu jateko modukoa. Gaur ze sukaldari mota tradizionalak, perritzaineak. A ber, nik esango nizuke beti sorpresak edo ez ustekoak ematen dizkiegula partaidei. Beraz, mantenduko dugu misterioa. Alata guztiz ere, izerdiak bota behar izango dituzte gure sukaldariek gaur gauean, eta ez bakarrik prestatu edo kozinatu behar dutenagatik. Beste beroaldi batzuk ere. Bai? Bai. Eta ez garari zartagien edo heltzen beroaldiaz? Baina, dagoeneko, zera hemen sukaldean aritzen direla. Baina, hor, piper pikante pixkatera botatzen. Itzorduak izango dituztele, begira, hemen irudietan atzean ipini dituzten irudietan gaurko gonbidatua daukagu Eukeni, mutila romantikoa da, eta hemen sukaldariak. Eta sukaldean aritzeaz aparte itzorduak izango dituzte eta jolasak. Denboraldi honetarako gainera jolas pikanteagoak prestatu dizkiegu. Eta orduan, hori dela eta, jolasean hasten dira, jokoak egiten eta bar,
Eta tropiezoak tartean. Bueno, tropiezoak baina maitasun... Tropiezoak. Maitasun diztirak agertzen dira, eta maitasun tropiezoak izan daitezke. Eta zuk zer egiten duzu? Nik begiratu, eurei lagundu aldenean. Gomendioak eman. Ondo pasatu, hori da, azken finean egiten duguna. Eta gaur gauean benetan oso berezia, denboraldiari hasiera emateko potente. Bai, potente. Mantentzen da estruktura, 3 pertsona sukaldean eta bat beraiei... Hor ikusten ditugunak 3 sukaldariak dira. Neska hauek 3 sukaldariak. Eta hor ikusten duzuena Eukeni da. Bibote duna ez, bestea. Bestea zuz, da? Bestea neunaz. Metrea. Bai. Ondo ikusten hau zuen, ez da? Zakititzala egiten duen izan, baina ondo ikusten hau zuen. Horrela, bale. Claudio, ikusiko dugu aurrera pentsiki bat. Bai. Jateko modukoa gaur gauean, eta baten. Kaixo. Ni Andrea naiz. Eukeni? Ezen bat urte dituzu? 24. Ni 23. Bizka bat txikiago. Irrifarrea? Zer egiten duzu, egunero? Nik lan egiten dut irakasle refortzuko bezalakoa eta egoten naiz astero ordu bat ume txikiekin. Ni irakasle naiz, baina handiagoak dira umeak. Kaixo. Ni Leire nahi. Eukeni, zer gustatzen zaizu egitea? Nire afizio guzteponetariko beti esan da irakurtzie. Bai? Bai horrez gain beti guzta izan da bai musiki entzutie eta balagunekaz urtetie. Zuri ze musika estilo gustatzen datzu erakorrien? Zetangana, horrelakoak edo Rosalia... Osa nahiko komertziala dana. Nahiko komertziala, bai. Zelan? Ondo, ni nahika. Nik Eukeni. Bere begisek ere interesgarriak zein begi handisek ditu eta hori asko gustatzen zait. Banaika esan, zelako erlazioa bilatzen ari zara? Egia esan da, ez nabil erlazio zerixo bat bilatzen, baina... Zer gertatuko den. Bai, dira. Aurrera irekiak, ez da? Jolasera datoz. Bai, edo, nahikak esan bat hori esan du. Ezer serioa bilatzen esan du, baina euskalo zer. Orduan dena. Dena libre. Eta zergatik ez? Bera nolakoa den, zergatik ez? Gustatzen zait, fijatu zaretez nolako nervioak izan dituzten. Hori, ikusi duguna, edo eman duzuen aurrerapena da, hasieran, bat egiten dutela, eurek ez dute elkar ezagutzen. Eta momentu horretan elkar ezagutzeko lehen aukera da. Eta badakizue beti, ez dinot maitasuna, baina roieteak eta izaten direnean, beti erakargarri esan daiteke mutil edo neska bat, edo dena delako bat ezagutzen duzunean urduri jartzen zarela. Eta hor nabaritzen da, niri momentu hori gustatzen zen asko. Baina zu zer, orduan, zer, horrelako programetara, jateko modukora, joateko zer da, gauza serio bat egiteko? Ez, oso ondo iruditzen zait. Hori izan da gaur gauekoa, eta urrengo asteetan zer? Beroago edo libreago edo... Denboraldi honetan ikusiko duzuena, zuek batez ere, aurriritzi gutxi edo egon daitezken aurriritziak puskatu egiten direla. Bai, ze jendeak pentsatzen du, mutil edo neska horrek bestakit ematen du lotxatia dela edo ez dauka olako grina berezirik eta alako batean izugarrizko sorpresak izan ditugu. Agian hori etzaio gustatuko eta taka hori. Bai, edo esate baterako horrek bikote tradizionalaren bila etorri da, eta guztiz kontrakoa. Berak nahi du, igual jende askorekin egitea. Aurreko denboraldian helduagoak ere izan ziren? Bai, eta oraingo honetan ere, horrelako adinak edo hain gazteak ez direnak bintzat ikusiko dit. Momentua izaten da amaierako... Hori da. Momentu hori, Hori izaten da momentazo, Hori zukartatu zen. Bueno, hemen aipatu benen, bai, koske egiten duen. Bai, guk bat egiten note duten ala ez, esaten diogu, baina bai, hori da bukaerakoa. Postrea, hori jakitea euren artean zerbait egon daiteken ala ez. Esklusiboaren bat behar diguzu gaur? Bueno. Datozen aste, gaur gaueko hori buruz, desente ikusi dugu, datozen ari buruz. Emango dizuet, zuek zarretelako. Zerbait ez galtzeko. Esklusiba. Bai, esan. Gauza berriak prestatzen ari gara. Eta gauza berri hoiek programaren hasieran ikusiko dituzue. Agian gaurkoan ez, baina hemendik gutxira, jokoak hasieratik hasiko dira. Elkar ezagutzen dutenean? Bai.
baina nik zera, dagoeneko frogatxoak jarriko dizkiet hasieratik. Agian, gaur esate baterako ez duzu hori ikusiko, baina nik dagoeneko aurreratzen dizuedan gauzatxo bat. Vale, fuerte hasiko garela. Fuerte hasiko gara. Bueno, fuerte hasteko gaur gauean ETV baten jateko modukoa. Claudio Landa eta, bueno, eta kompainia. Eta kompainia. ETV baten amartardietan. Bueno, ba. Claudio, Aio. Xebi, eta zuk uste duzu egin daiteke lan, nahi patu dugu, baina jateko moduko bat sagardotegian. Bueno, eski bai, Horre egin daiteke kosk, egin daiteke txotx, goza, asko egin daitezke. Bueno, hitz egin dezagun sagardotegien denboraldi berria horretarako ator, aditu handi bat. Biba, Unai Agirre. Iepa! Kaixo, Unai! Arratxaldeo! Ongi etorri, Ondo? Aritu barrura, Unai. Bueno. Iepa! Bueno. Unai, zu sagardotegiak irekitzerako garaian, irekierak oraintzu izan dira, ezta? Momentu horietan nola egoten zara? Umeak olentzero datorrenean bezala urduri egoten zara? Bueno, nik uste sagardogile beak egoten dira urdurigo, gu baino, guk askotan, segun ze antolatu behar dugun, bai, izaten da, opresaurreko diala, bestelako gauza diala, mezuak diala, gehi hortan egoten gara, baina, bueno, ja hotxu ureitzea, Unai, oraintxe hitz egin dugu jateko modukoari buruz, badakizu jatetxe pikantea dela. Entzun izan dugu sagardotegian ere, inoiz edo behin orako ligoteo konturik izan ote den. Hori zer da, mitoa, egia da, edo ez da posible sagardotegian? A ber, jende asko juntatzen da, jendea, bueno, askotan ondo pasatzera etortzen da, normala da, olakoak sortzea, nik usten dut, behin bakarrik ez askotan gertatu dela. Bai, orduan ez da mitoa. Ez dut uste, ez. Eta ala izan da, ella. Beno, sagardotegiei buruz eta bertsolaritzari buruz hitz egiteko beste bi fenomeno behar ditugu. Biba Mikel Elizegi eta biba Aitor Manterola. Happy Arrituko zatein zuten ari altzate. Eski ni futbol zela naiz, osasunakoa naiz, eta semifinalatara iritsi gara, eta zain diot irapuri, sartu. Badakit ez duela gauza hundirik ikusi barrik, baina nik gustako. Oso ongi. Eta sagardotegi zalea zara, Mikel? Asko. Bai? Urtetik urtera gehiago. Benetan esaten dizu, ni aspaldin hasi nintzen ja sagardotegitan. Oain dela lau egun, gaine esan egon, lizeagan egon nintzen. Oso ongi beti bezala. Eta laizter ere, gu kuadria osoak, hemen gu bi bazuekeko joan gora beste sarrotegi batera, ipintza joan gora. Beira, denak esatzen asko gustatzen zen. Aitor, zu gaur zaldian ikusiko zaitugu? Bai. Kauboiak bezala? Zer ikusiko zaitugu? Kauboiak bezala. Zerari. Kauboi da, bakeroak. Bakeroak bezala. Zaldian ibiliko zara gaur, Aitor? Bai. Eta ondo? Guztua. Esperientzia ona izan da? Diferentea. Diferentea, guri gustatzen zaigu. Oso ongi, aurrera xeago ikusiko du hori, baina hitzein dezagun Unai sagardotegi denboraldiaz, galdetu dizugulen, beraz, gogoz hasi da jendea, sumatzen da behar hori, nahi hori bazegoela. Bai, egia esan, azkenengo urtea pasadian bezala pasata jendeak gogoa dauka, sagardotirako bakarrik ez, bestelako gauztarako, baina bai, gogoa ikusten da, egia da, bueno, gauzak aldatzen joan diala, eta gauzak aldatzen joango diala, eta hori ere antzemango dugu, ez? Baina, bai, badirudi behintzat jendeak gogoa duela. Pandemiaren ostean eta egoera berezi ezoiko hoien ostean, betikora bueltatzeko premia ere beharra bazegoen. Bai, azkenean sagardotein bakarrik orokorrean jendeak bizitza normala lehengo bizitza egin nahi du, gauzatzuk aldatuko zidan, baina behar du, eta aurten izan da, azkenengo urtetan, normal irikidan lehenengo urtea, ez? Txotxa normalin lehikiena, eta beste eta orduan ikusten dut, jendeak eskertu dula, eta ikusten da, movimentu pixka bat daula. Eta nolakoa da urtengo sagardoa? Goxoa, ez da? Goxoa. Beti esateate, gero eta hoi esateko beti, gero eta hoi oizte posible. Bueno, aurten, egia da, 2022ko usta txikia izan dela. Oso usta txikia izan da, espero gendun usta txikia, baina gero udaran bero handi egin du, ebi gutxi, lehorra, eta horrek oraindik usta txikioa ekarri du, eta horrek esan nahi du, irutik bat egola egin dugu, 2021ekin alderatuta, sagardoa, Euskal Sagardoan barrun, eta izaera handiko sagardoak dira. Gorputza handiko sagardoa, kolorez ere kargatu xamarrak, tanino gehiago dutenak, horrek esan nahi du luzera ondo evoluzionatuko dutela sagardoek, eta alkohol gehiago daukate, orokorrian. Kontu zibili behar da horretan. Bai, gaina antzematen da. Antzematen da? Bai, antzematen da, bai. Zema gradu gehiago ba, normalen 5-6 izaten du sardok, ez? Bai, normalean 6 bat gradu esaten dugu, lehen urteakin alderatuta bataz beste gradu erdi bat gehiago izango du. Bai, erdi bat gehiago, Bai, izango du. Bai, eta despistatzea ez da zaila izaten askotan, kupelartean joan etorrian. Zuretzat Unai, kupelarteko giro hori zer da? A ber, nik egile esan, igual, da okian lanagatik ni oinarrira juten naiz. Azkenian,
ondo pasatzeko momentu bada, hitzeiteko momentu bada, baina batipat kupelartekoa da sagardoa probatzeko momentu bat. Eta horregatikan aukeroi da honean, sagardo gileakin hitzeiteko aukera da honean, sagardoa nola datorren hitzeiteko aukera da honean, zoragarria da, ez. Baina, karo, sagardo pixka bat ez dautu inbertaz, sagardo bat egon lehike egin gabe oraindik eta gozada bada, baina egin gabe dago, orduan, kultura hori berriz ere berreskuratu inber dugu. Galdetu, esan jo, sagardo iruditzen zait ez daula txarra, baina jo, indikan berde xamarrez aldao, eta esango bai oso ona dago, baino. Unai, horretortzen dira, esango dugu, adjetibo bereziak, ez da? Nik joan nahiko baldin manu sagarrotegi batera eta pixkatola dakidanaren itxura eman, ze esan behar dut? Ze adjetibo sartu behar ditut? Bueno, ez dakit. Dantzaria... Mamitsua, gorputza handia dunean, ez dakit olako hitz asko daude, ez? Oraindik egin gabea, etorriko da. Hau haindikan motel xamar baino etorriko da. Hau etorriko da. Eta mamitsua denen zer esan nahi du? Gorputza handikoa. Gorputza handikoa. Bai. Bueno, gero bakoitzak, sagarrogile bakoitzak. Sortu ere egiten direla momentuan, ez da? Eta gero beste gulertu ere, bai. Nik bi bakarra esadik, motxela do bizia. Bueno, baita. Etorriko da. Ondo gelditu nahi hau motxela ze, baina etorriko dek. Horiona dut. Bueno, aurten irekierakan eta hemen izan dira festa politiak eta ederrak ikustitzagun bideo bat prestatuta daukaguta. Hau da, urtengo zaiza sagardo berria. Hau da, Arabako sagardo berria. Ze ona. Bai, momentu politak izaten dira. Bai. Esan daiteke gainea, ez dakit bertsolariak, sagardoa, musika, dantzatena lagunak direla, ezta? Bai, denak ezkontzen dira, Denak ezkontzen dira, kupelartean. Dena fusio hori oso ona da, Unai? Bai. Ez da beharrezkoan ikuste dut. Bai, dena den egia da Unai hor ikusi ditugunak festak dira, jende asko inguruan, saltza, momentu politak izaten dira egun intimoagoak, ezta? Lasaixeago egoten direnean eta... Bai, zerta joan nahi dan, ez? Gubeti esaten dugu, sagardoa probatzea joan nahi danean, edarra izaten da, jende gutxixeago dagoenean, astez, askotan, ez? Eta, bueno, hitzeiteko aukera ere erresago izaten du sagardo gileak, kupelartean, eta, bueno, hor komentatu lehike, oie guretzako oso politiak dira. Eta, bueno, besteak ere, jende gehiagokin ere, beste giro baten sagardoia politia da, bai. Dena ez da festa eta zer esana ere ari da ematen, bata dela eta beste dela prezioa esate baterako, botilen prezioa 1,25. Igo da, Unai? Bueno, hor kontua da, inflazioakin igoera izugarri izan dela, eta, bueno, anuntziatu beharra genukan, ez? Eta, bueno, bataz besteko bada hoi, sagarrotegi bakoitzak gero ikusiko du zenbat igo dan, baina kostu zuzenak izan dira. Batipat botella bere igo da, argindar asko igo da, bueno, edozein badaki, enkargu egitera joaten danean ere nola igo zaion, argindarra nola igo dan, sagarroteetan zesanik ez, enpresa txiki guztietan, orduan, igoera handia da, baina kostua gutxi gora bera, 20-25 igo dira sagardoan ere, eta, bueno, igoeroi derrigorra izango dute, lehen ere merkez egon produktu bat, ez hankapean gelditzeko. Eta, bueno, igoerak egiten nahi dira poliki-poliki, eta konsumitzailea ikusiko ditu. Hori salmentetan antzematen da, edo goizegi bada antzeman daiteke? Bueno, sagardoa esan dezakegu bere prezioz azpitik urte askotan egondan produktu badala, eta oraindik ere oso kasik linealeko produktu merkenetako bada. Orduan ez dut uste oraindik prezioietara iritsi danik baliteke, azkenean patrika guztiak ez dira berdinak, eta arestigo doan neurrian zailtasun gehiago gotea. Oraindik sagardoa nik esango nuke produktuik irisgarrinetako bat dela, eta prezio igoera horregatik ere berdin segiko dula. Eta sagardotegiko menua, Unai? Igoko da? Igo da? Igo da. Bai, nik uste igo zala. Pandemi garaian eta hor igoera handi bat izan zuen, zenbait produktuk ez da, bai aragiak, bai bakailuak, bai arrautzak danak, eta hor igoera bat izan zen, orain bat txikiagoa izango da, baliteke pixka bat repuntatzea, baina igoeraik handina eman zen. Eta gero hor desberdina da, egia da ja eskaintza oso zabala dela. Batzuk menuak ere aldatu egiten dira, moduak aldatu egiten dira, batzuk beste zerbitzu batzuk ere eskaintzen dituzte. Ez da sagardoa bezala, badanak azkenean botella antzeko erabiltzen dute, sagarra, ez dakit, hemen sagardotegian eskaintza desberdina da, eta jendeak
aurkituko du, gauza ezberdinak aurkituko ditu. Eguna, esan duzu, aurtengo guzta txikiagoa izan dela, hori, berda, lehortearen ondorioetako bat ere bai, ezta? Horrek, ekoizpenean, produzioan, litrotan ere eragina izan du, litro gutxiago ekoiztu dira aurten? Bai, normalean, bi atal ditu, Euskal Sagardo ez da bertako sagar utxe ziten deuna, eta kanpotik ikarretako sagarrarekin ere egin litekena. Egia da, poliki-poliki gerote Euskal Sagardo gehiago egiten egela. Nik esan deten hori da Euskal Sagardoan gertatu dana, baina hemendik kanpoare ez da usta handia izan. Orduan, orokorrean ere, gentozen lekutik etorrita, gutxiago egin da Sagardoa, baina, bueno, Sagardoa egin da, bai. Euskal Sagardoan barruan egin da irutik bat. Beitu hor sagarrak ikusten ez nola jasotzen nahi den, batek sagardo gile batek esan zian, eta nik ez duen sinisten unai, Euskal Herrin badira 100 piko sagar mota diferentek edo. Hala alda, bai? Bai, guk 100. Hain beste bai? Bai, gehiago, izan gehiago. Guk momentu honetan Euskal Sagardoan barru 106 sagar mota dauzkau bereizita. Bueno, horiek gehien erabiltzen dienak 24 dia, baina 106raino. Nahi izan ditugu danak errespetatu, hor altxor badaukaulako, eta gero zona bakoitzean, azken Euskal Sagardoare, herrialde desberdinetan dina, zona bakoitzean bere bariedeak edo bere sagar motak ere baituztelako. Hoi milaka urtean indako altxor bada, eta gaine baserriz baserri hobetzen jundana, eta nik beti esaten dut gure altxorra zerbait balima da Sagardo munduan dira gure sagar motak. 106 guk sartuta ditugu Euskal Sagardoan, baina gehiago ore badia. Ni Golden eta Reineta bakarra uste dut. Hoik ez daude barrun. Ez gaine ikusten da zenbat urte joen izen guzti, batenak enduta, izen guztiek euskerakoa dira, euskal izenak dira, eta gaina zonalde bakoitzean ere izen desberdina dituzte. Eta horrek ere zaporean izango du zer ikusia, ez da? Bai, oain, historikoki sagardoin izan da, sagasti batean aldatu izan dira, 20-25 bat sagar mota desberdin, bazekielako nasketa hori egokia zala, horrez gain polinizazioak arazoik ez izateko. Bai, garai baten hola egiten zuten. Orain hori aldatzen ari da, ja sagar motak aldatzen dira hileraka, edo multzoka, eta orduan bildure egin lehizke, sagar mota horrek erresten diguna da, ondo helduta da honean biltzea bakarrik. Eta honekin bai lortzen nahi geha, sagardotik bakoitza pixkat espezializatzen jote, nik 3 sagar mota hauekin ingo dut sagardo bat, edo sagar mota bat ingo dut, 4 sagar mota hauekin, baina gero beste bat 2 sagar motakoa. Eta orduan, diversifikazioa handu ematen nahi zaigu, sagarrak aparte lantze hoi. Eta ikusten nahi da, askoz produktu gehiago dela eta kalidadean egoera izugarri izan. Bai, Baina hori irona da, ez da unai? Horrelako aldaketak edo hau zeitea. Hori nik usten dut, mandan aldaketaik handinetako bat dela, sagarroteitako teknologiakin batea. Sagarra hola lantzea eta sagarrai buruz geho eta gehiago jakitea. Asko egin ikastea. Orduan zuk ustuzu, unai, orain lehen baino sagardo hobeagoa egiten dela? Ni hortain ez ausartzen zen, nik uste garaian garaiko egin behar dela, garai batean egonak ingozian, eta lehen hori oso onak ingozian, Euskaldunak sagardo asko edan deu historikoki, eta ni ez dut esango lehen oain baino txarrago egiten zen, oain jenda desberdina, eta horrek eman digu joku berezi bat, eta joku berri bat behar deguna gaur egun, hau da diversifikazioa, eta gauz desberdinak kontsumitzaile edo momentu desberdinetako itxeko aukera. Eta hoi oain da merkatura ateratzen eta datozen urtetan asko ikusiko dugu. Ez egun nahi, Sagardo Gilen elkarteak aurten azpimarratu nahi izan ditu hainbat nobedade edo berrikuntza, bisitak gidatuak, dastatzek gidatuak, online den da, zuk zein azpimarratuko zen dituzke? Bueno, danak, ez da, nik esan dizuet horre, azkenian sagardo mundua diversifikatzen nahi dela, ez bakarrik produktuan, baita ere eskaintzan ere, ez badibidez, bisitak gidatuak, edo horrelako zeak ematen digute aukera, jendeari beste modu batea ezagutua arazteko sektorea, sagardotegiak, horko jendea egiten dan lana eta produktua bera. Hoi oso garrantzitsua da. Gero online salmentak eta beste ate batzuk irekitzen dituzte, ona etortzen den bisitari asko, etxean jaso dezake nahi duen sagardoa, sagardo desberdinak bildu litezke online euskalsagardoa.eusen edo sagardoa.eusen, daude salgai, sagardo mordo bat, eta jendeak kajak kombinatu inlitzazke. 80 sagardo baino gehiago. Bai, dandanak ez daude, baina asko daude. Eta gero badaude sagardotegiak bere online denda dutenak ere, eta orduan, honek emateizu, beste joku bat, ez dakit. Beste punta baten egon eta etxian sagardoa lortu alizatia eta nahi duzu. Hori erra da. Hori erra da. Eta bakoitza ere experimentatzen hasi da bere produktuarekin eta horrek ere, beste gama bat, ez? Bai, joku ematen du. Eta prezioari begira ere, beste joku bat ematen du, ez da? Bai, egia da baita ere, sagardoa izan dela gauza bat, oso tradizionala, modu batea edan dana, baina, beste atal batzuk bai ditu eta gero eta gehiago jorratzen zuzen zuna, baduzka beste maila bateko jatetxetarako sagardoak egiten nahi dira, beste prezio baten, beste modu batea. Kriantzak, izotzezko sagardoak, edo apardunak diala, edo kriantza badago, bai? Bai, badago, bai. Laizte erreserroak ere, bai, Mikel? Bai, nik ardoa, bai, banakin, baina ez duen irikane bazela hori ere, bai? Bai, horre sagar mota ondo kopinatu ezkeo eta ondo egin ezkeo, berdina da, azkenean, bai. Mira, egunero zerbait ikasten da. Unai, beste gogoeta bat, duela gutxi jatetxe batera joan zen gure taldekide bat, eta konturatu zen ardo kartan, ardo
mota desberdin asko zeudela eta sagardo botila bakarra zegoela. Bai, bueno, gure apustua, ni bat oida nire apustu eta nire lanan oinarritako bat, ezta, diversifikazio hau jatetxetara eramatea momentu honetan, aigia jatetxe batzukin lanean eta karta hauek aurkezten, ezta, sagardo ez dela bakarra erakutsi, aukera desberdina ditula, sagardo daukan etxeko sagardo mimatu hori eukilezakela, baina beste hainbat gauza ere bai. Eta gero eta jatetxe gehiago dira, animatzen nahi zaizkigunak eta sagardo eskaintza zabalago bat jartzen nahi dianak. Eta beraiek konturatzen dira nola kontsumoa igo egiten den, eta gero sagardoak abantaila bat badauka, eta da alkohol gradazio bajua dula, orduan jendea probatu litzazke sagardo desberdinak, eta, bueno, egia esan, ontsa egelan hortan, eta, bueno, proba egiten nahi dian jatetxe oso guztua da biltza bai. Aurtengo sagardo denboraldia aurkezteko Kukairekin ere lantxo bat egin duzu, bideo polit bat egin duzuelako aurkezteko, promo polit bat, ikusi, Kukai eta sagardoa. Eta eleloa bertako plazera izan zen, baina kanpotarrak etortzen direnen ere nola bizi duten esperientzia, Bai, hombre, kanpotik inoiz ezagutu ez dunarentzat bai da, karo, goituta gaude azkenean, baina kanpotik inoiz ezagutu ez dunean txotxea eraman jendea da harritu iten da. Flipatu iten dut. Hoi da. Egia da, flipatu iten dut. Bai, eta gero batipat, gustatzen zaie kupeletik hartzea, azalpenak emantek baina gero sortzen den giro ere izugarria, azkenean, sagardotia zerbait politia balin badu da, ondoko mailekoekin ere asko erlazionatu zindezkela, itzin dezakezula, zaude zure lekuan geldi denboa guztien da, asko gustatzen zaie bai. Oain dela 15 andaluza batzukin Sevillatik etorri ziren, eta gu sagardotegi bat egon ginean. Oain dela 15 egun ere bai, askotan aioten naiz ni, bai, egia da, flipatu iten zuten. Esaten zuten, se puede coger lo que quieras, goitik, behitik, tal. Eta gainera, galderak egiten, sagardogilek bere gauza kontatzen da, eta beraiek ere galderak egiten, eta interesatutan nola egiten zen, nola tal. Flipatu egin dute. Bai, kanpoko jendeak askoz gehiago galdetzen du, eta interes handia azaltzen du produktua. Hor polita izaten da, denbora izatea, ez? Erantzuteko, askotan, noski, nagusiak edo langileak ez dauka denborarik, ona da, bertako kontsumitzaileak egitea lan hori, ez da? Beraiek erakustea, ez dakienari. Bai, eta hortarako adiz, bisita gidatuak eta oso ondo dira funtzionatzen. Igual, joan aurretik bisita bat egin, eta gero afaltzera gelditzen dira, eta hor aukera daukazu, eta jendei asko gustatzen zaio. Eta hemengo jendeire, bai, Bai, noski. Ustez badakigu, baina, bueno, jende asko ez dakik. Bai, noski. Ipuinak denoi gustatzen zaizkigu. Denoi. Unai sagardoz hitz egin dugu orain arte, bertso ez ere hitz egin behar dugu, baina aurretik lagun bat agurtu behar dugu. Ze izango da, sagardoarekin edo bertsoekin lotura duena? Laguna? Ez dakit. Juanjo Uria, arratsaldeon! Kaixo, berdin. Arratsaldeon, Juanjo, zu Unaien bertso eskolako irakaslea izan zinen, Unaik 10 urte inguru zituenan ezagutu zenuen, nolakoa zen txikitan? Nolakoa zen? A ber, Unaien, nola esango nuke, ezaugarriak edo izaera edo jarrerak ikusteko pixken bat uste dut komeniko litzatekeela orduko giroan, orduko testu inguruan kokatzea, ez? Neri askotan esan didate geroztik zein izan ote zen sekretua. Emaitza batzuk iritsi zien eta harren sekretua eta etzegoen sekreturik. Hala ere, gauza pare bat nabarmendu izan ditut nik beti, eta hoietako bat, eta ez txikiena izan zen, denon artean sortu benuen giroa. Ni beti esaten dut ume haiek, eta klasetan hasieran 40 ume izaten ziren, eta beti esan izan dut nire besoetakoak sentitu nituela. Ni sekulako gozatuak hartu nituen haiekin, eta gero Unaik esan beharko du, baina iruditzen zait, beraiek ere etzaudela disgustoan nerekin, ez? Bueno, orduan, esperientzi txar batetik gauza honak ateatzea ez da erresa,
Beraz, bentaja hori bagenuen, oso goxo eta denak arraunian ur bare baten gainean. Eta bigarrena da lana. Denak, baina bereziki batzuk eta batzuk goien artean Unai dago, Aitor ere bai noski, baina gaur Unairi buruz ari gera esaten, eta ze prestutasun, ze lanerako gogoa zenbat ordu, eta gogoan daukat guk klase guztiak hasten genituen kantuan. Eta Unaiek bazaukan beste gauza bat oso ona, eta zen esplikatzen zitzaizkion gauza guztiak jasotzeko edo barneratzeko edo asimilatzeko errestasun handia zeukala. Eta esate bateako kantuan hasten ginen, eta beti esaten dien, sorta hontatik buruz, etxean edo bat edo bi ikasi, eta Unaik erres ikasten zitun. Eta esate bateako doinuak ere, hain beste daude eta hain ederrak, 8ko txikian, 10ko txikian tal, eta Unaiek oso azkar hartzen zion tonoa doinuari, hori ez dakit tradizio familiarra izango dan, oso ondo abesten du, eta enauta nahia zer esanik ez, eta orduan doinuak ere oso ondo manejatzen zituen. Gero, bersolaritzaren historian zertzelada batzuk ematen izkien, edo astero, edo bi asteti behin edo hola. Non agertzen nien, bersolaritzaren historiaren garai nagusienak eta garai hoietan zen izan ziren nabarmendu ziren edo bersolari nagusienak. Eta beraien ezaugarriak, eta hori dena esplikatzen nien, eta kontuatzen ditzan hori ere oso ondo hartzen zuela. Eta azkenik, bersoaren, nola esango nuke, teoria, teknika, neurria, etena, errima, bersoaren azken puntuaren edo azken ahapaldi horren garrantzia bersoaren barruan, atzetik aurrera egitekoa, nola atzetik aurrera, erotua bera edo... Ez da, beti erresa izaten, hori ulertzea, Ez erresa izaten, baina begira, gero ni bereziki fijatzen izan, Aitorren ere, noski, baina Unaien ere, gaur Unairi buruz ari gera, eta jarraipen txiki bat egiten nion, eta ikusten nuen esate baterako, ja, aurreneko idazten, 10 urtekin, 10 urtekin, idazten hasi zianean, sartu, erabili nahi zituen esaldiak, nahiko ondo sartzen, nahiko ondo enkajatzen zituela neurrian, etena errespetatuz, eta, 10 urtekin errima oso zabala izaten da, baina idatzikoetan, Unaik ordurakoia, zabaltasun hori pixke bat estutzen. Juanjo, zu oso ondo gogoratzen zara, biztan da, Unai nola gogoratzen den, Unai nola horitzen dituzuk garaiaiek, zuek mutikoak, 10 urte, Juanjo irakasle? Nahiko ondo gogoratzen ditut, aurreneko urteaiek bai, oso berezi izan zen, orain ematen du, gauzakola normal etorri ziala, eta beste ikusten dut, Juanjok eta beste herri batzutan beste zenbait jendekin zuten lana izugarri izan zen. Agoratzen naiz lehenengo egun hartan, 40 lagun esan duen hartan, alasi izan zen, 40 lagun gela batean, biteri zarra hartan, gero ja langile laubidietara pasaginean, eta nik aipatu nahiko nuke Juanjok batetikan laneako gogo izugarria izan zuen, ze denbora asko etzun izaten orduan Juanjok, gauza dian bezala bestelare lan asko izaten zuen, eta gero hoi ez du esan, bakit, zea xamarralako, baina batzuk indan erekin bereziki, pazientzia handia, ze ni oso disiplinatuena sekula izan, eta gauza egitako ez. Afizioak gogoa eta bersotako gogoa, bai, zugarria gendun. Baina puntxu-puntxuan etzinen iristen eskoletara. Ez, eta goatzen naiz behin gainea zita jarri eta ez dakit handi bi egunea zaldu nintzen, ni nahtuta, eta gauzak ere inizkion, Juanjo, bai. Benetan? Bueno, Juanjo, esan digute beste gauza bat, eta da, zuk hasiera batean, etzen nuela pentsatzen horti bertsolaririk aterako zenik. Josuz, hori egia totala da hori. Begira, niri planteatu ziatenien, guzti honen oinarria, Xabier Amurizak Hernanin guk antolatuta eman zuen,
ikastaro baten bueltan etorri zan. Urtebeteko ikastaro eman zuen Xabierrek, oso emankorra izan zen, baina nik uste honena izan zala, handik atera zala, berso eskola sortzeko ideia edo indarra edo ez dakit nola deitu. Eta handik gutxira ja, nahi langile ikastolako guraso eta irakasleak planteatu ziaten ea martxan jarriko tenuen berso eskola ikastolan. Nahi horrek beldur pixka bat eman zian, aitzakiak ezagitzen bat esan nien. Bai, bota nizkien, batez ere, baina benetakoa ziren. Nik esaten nien, berso mundua pixka bat ezautzen nuela, bersoak idazten eta baietz, esperientzi batzuk eta neuzkala, eta hainbat berso jarritan neuzkala, eta ez dakit zer, baina hortik urtebeteko plangintza eta berso eskola sortzea eta koska handia zegoela, eta hasiera mintzat ezezkoa bezala gero insistitu zuten buruari 1000 buelta eman nizkion, eta, orduan ja, pensatzen nun baietz esatea. Eta baietz erantzutearekin batean, botanien ez dakiten fatidiko deitu behar zaion, baina esaldi potolo xamar bat, potoloa, eta esan nien, hasiko naiz eta saiatuko naiz aldan ondoen egiten. Baina kontuz, etzazuela pentsa hemendi bersolaririk aterako denik. Pentsa zen bat atera zaretero, nahi? Etzazuela pentsa, hemendi bersolarik aterako denik. Eta, zorionez, esan behar da, hainbeste urte eta hainbeste hamarkada eta gero, zeharo erratuta nengoela, ze bersolariak atera zian, eta ez nola nahikoak. Bai, bersolari asko... Hemen dauzkat, orduko klase haietarako akta modukoak, beira ze datak, 84 urriak 3, txirritaren eskazar bat tentatzen bersoak kantatu ditugu. Zizularen Pasaiako plazatik, Markesaren alaba eta bar. Unai horren horbait disiplina bazuen. Bai. Lana handia. Hemen esate bateako, datorren aste azkenean Mendizabal eta Telleria etorriko dira, eta beraiei galdera batzuk eta prestatuko dizkiogu. Eta urrungo astean, etorri zian eta grabatu egin genitun, eta klasean, pixken bat, aztertu egin genitun, eta horrela da osatzen genuen, eta gozada, niretzako hasierako urduritasun haiek eta kenduta. Oso gustora ari gara Juanjo zure kontuak entzuten, baina Unairekin beste gai batzuei buruz ere hizketan jarraitu nahi dugu, beraz, besarkada handi bat, eskerrik asko sorpresa honetan parte hartzen laguntzeagatik, eta ikusi arte, Juanjo? Barkatu, Xavier. Esan. Minutu erdiko berso txiki bat daukat. Bota. Bai, bota. Unairen da, jakina, Gogoan daukatu nahi txikia xumea, gogoan dut bersotan hasi zen unea, bersoa zuen bere ametsen gunea, ez dut inoiz aztuko orduko umea. Ze polita! Opa, Juanjo! Ostra! Eskerrik asko bere! Oso polita! Juanjo, eskerrik asko, Besarka handi bat! Venga, besarka bat guztioi, bale? Ze sorpresa polita! Polita. Sorpresa narrapatu nahu, Errima horiek adirazten dute ze irakasle hona zen, ezta? Errima horiek ikusi besterik ez dago. Unai, bertsotatik musikara pasatuko gara. Diskotxeko egin behar dugu, normalean Leire Martinezek egiten du, baina gaur ezin izan du etorri, eta orduan gozaiatuko gara, berak bezain ongi egiten. Ongi egiten du. Kontua da, Unai, 3 kantu eskatu izkizugula, eta zuketzenek hilazen aukeratu. Ez omen zenek izkien 3 kanta, Unai? Banek izkin 3 kanta, nik esan una zan, musika mundun gehiagi ez nekila, edo gaur egun ez nula musika entzuten den noski, baina ez naizela oso disiplinatu hortan. Baina aukeratuko dituzut, orduan, baina historikoki zuretzako importanteak izan dian kantak, eta orduan aukeratu ditut 2 nik, eta 3 besten esku utzi dut. Oso, no. Leirek horrela egiten du, ezta? Horrela egiten du, lehenbiziko hau, ezta? Horrela. Lehen da bizi entzun egingo dugu, hau da, Barrikada, Noche de Rock and Roll. Entzun dugu. Ze hona, Unai, erra.
familia barri. Ona. Zergatik? Bueno, egia da urte asko atzea jungo bagina, guk rock and roll asko entzute genduen, eta bat duda eukinu ze talde aukeratu, baina nire kutxunetako bat barrikada zan. Eta atxortu berretu hendik asko entzuten dira. Bai, Bai, noiz behinka, ez lehen bezala, lehen etxean besteik, ez nuzeatzen, baina kotxean nuanean da behar deanean, adrenalina puntua behar deanean, edo, jartzen dut, bai. Askotan bertsosaio garrantzitsu batea balin manoa, eta behar balin eta animatzea, bai, hau nire diskografian noten da. Barrikada izango litzateke Sagardo horrela... Mamitsua. Bai, bizia. Sagardo bizia, ezta? Ea urrengoa bestia ze Sagardo klase den, urrengoa Joseba Tapia, Realpolitik, haze diskoa, eta haze kantua entzungo dugu? Gero kontatuko diguzu, Joseba Tapia, Realpolitik. Entzun ezazu kontzejal jauna edo anderea. Entzun ezazu kontzejal jauna edo anderea. Badakizu dakizunez, nazkatu gara bilizunez, ez dugu nahi gotxaldu albiste ilunez. Gure plazan gauero eguzki betean. Berak ezin zuen ez erregin, etzen bere eskumenekoa, baina adostegoen gurekin doan eman zigun bostekoa. Ederra zen borroka lurriña, lepokoan zeukan ikurriña, entzun ezazu alkatea. Ze letra daukan, musika ere, bai? Eta letra zora gandea. Bai, eta aukeratu pixka bat, nire ustez, batetik Joseban ibilbideare ikusi desente segidetelako, eta ikusi detelako, oso interesgarri iritzeelako, eta batik bai musika eta letra zeon duztartzen dituen, eta gero bersolari gehanantzako marabila bat da, ze letra aukeraketa, ze letra, eta asko gustatzen zait, eta kanta hau bereziki oso ona iruditzen zait. Oso ongi. Unai, entzun dezagun, nik uste dut lehendabizi entzun egingo dugula ikugarra. Bai, eta gero azalpenak emango ditugu. Bai. Hauxe da, Unai Agirreren 3. abestia. Una loba como yo no está pa' novato. Una loba como yo no está pa' tipos como tú. Unai! Zuk esango duzu, ez? Shakira eta Bizarrap. Bai, toma, Oso, aurreko bilak kantatu ingo nitu nahu, ez bera, esango dizu garbi, ez nekin ze aukeratu eta lenguan eran egun eginan afaltzen, nire semeek eta hilobak ineon. Eta esan, kanta bat falta eta aukeratu zuek. Eta esan ziaten, Shakiran azkenengoa. Eta esan, Shakiran azkenengoa, baina bota ingo nabe platatik, ez. Shakiran azkenengoa, hilo bai, eta Hernaniko hilo bai eta semei. Edikatua. Ez zaitugu platatik botak. Oso aukeraketa jona izan da. Hau ze Sagardo izango litzateke. Ja. Sagardo... Edan erraza, ez? Mamitsua ez behintzat, Mamitsua ez behintzat. Hau golden eta reinetan nazketa. Erki. Bueno, orain ze Sagardo klase ateratzen dugun, 4. abestia guk aukeratuko dugu. Unai, gurekin delako hemen, Beñat Revuelta. Beñat, arratsaldeon. Eta ongi, etorri zer duz? Oso ondo, oso gustora, bai. Ongi, bueno, Beñat, zu taldean ohituta egon zara behar bada, ez da talde desberdinetan parte hartu duzulako, orain bakarlari lanari ekin diozu, nolatan aldaketa hau? Bartzelonan talde bat eukinun, El Psikiatra talde, hemen Donostian baita gatazka, punroka egiten genuen, eta, orain Bartzelonatik bueltanago eta talde gabe gelditu naiz. Orduan bakarlari bezala hasi. Gainera Sona 9 izeneko saria ere irabazia, ezta? Bai, publikoaren saria irabazi genuen, eta hor Bartzelonan euki genuen gure karrera txikia bai. Zure asmoa da, 2023an oso polar izeneko disko bat argitaratzea? Bai, horregatik, gaur arpia single aterako dut, eta orain egiten den bezala singleak. Agian asko gehiago eramaten dira singleak, baina bai, hori asmoa da oso polar diska ateratzea. Beraz, lehen aldiz entzungo dugu, orain joko diguzun abestia. Hau orainik argitaratu gabe dagoen kantu bada. Primizian, bai. Horagarri asko eskertzen dizugu. Zuekin, Beñat Revuelta, Arpia. Maldito aire del norte, parece que se escucharan cientos de gritos callados
saltando por la ventana. Recuerdos que acompañaron infancias acomplejadas. Será difícil la vuelta con las manos ensangrentadas. Ya sé, detrás de esa sonrisa sobrevalorada se esconde una arpía con la cara pintada. ¿Qué mensajes son estos? Enigma descifrada. Has ganado una guerra, pero perdido la mirada. Artistas, toreros y 6 prisioneros más. Miradas funestas, rapaces que hacen llorar. Maldito aire del norte, parece que se escucharán cientos de gritos callados saltando por tu ventana. Ya sé, detrás de esa sonrisa sobrevalorada se esconde una arpía con la cara pintada. ¿Qué mensajes son estos? Enigma descifrada. Has ganado una guerra, pero perdido la mirada. Miradas funestas, rapaces que hacen llorar. Y eskerrik asko. Apa! Baina, eskerrik asko, baina revuelta. Arpia kantua zorte honek, disko berriarekin, oso polar diskoa, 2023an argitaratu nahi duena. Eta ze politia den musika zuzenean entzutea. Musika zuzenean beti da zoragarria, bai. Eta parre egitea ere beti da zoragarria. Egingo dugu Happy Bank. Happy Bank egingo dugu, Aitor, Roberto, nikatzen zaigo. Horrez da parra egingo dugu, baina ongi pasatzen dugula, hori fijo, bai. Zuk aurkeztu gaur zertaz hitz egingo dugun, eta venga, Aitor, zuzara nagusia hemen, venga. Gaurko hitz egingo dugu ekinoterapiari buruz. Gaur zaldiekin ibiliko gea. Aurrera! Ez dakit ikusi zuen baitxoin pixka bate, ekinoterapia da zaldiekin egiten den terapia. Bai. Eta gu lasturren egon gara, eta hor da oso adituak gira Ainoa eta Naiara. Benetan, zoragarria da, ni harritutak geratu naiz. Aitor eta biok ongi pasa dugula. Begira, sartu bidea, begira. Mikel, zerbait interesgarria? Bai, begira, irakurtzen ari naiz terapia ezberdinen ingurutako artikulo bat, Aitor. Eta gauza oso interesgarri bat topatu dut. Zaldietkin terapia egiten dela. Ekinoterapia deitzen zaio, Aitor. Ekinoterapia, zer da ere? Zer den, badirudi zaldiekin egotea terapeutiko izan daitekela. Baina ez dut imaginatzen nolakoa ote den hori, ez dakit. Mikel, zetuk ez bez hori deskubritzera? Oso ongi iruditzen zait, goazen. Ekinoterapia, zaldiekin terapia, ikasi behar dugu, Aitor. You go way too fast. Don't slow down, you're gonna crash. You should watch your step. Don't look out, gonna break your neck. So shut your mouth, 'cause I'm not listening anyhow. I had enough of you. Begira zeleku polita. Arratsaldeon bikote. Arratsaldeon. Ainoa eta Naiara, zer da ekinoterapia? Bueno, ekinoterapia da, zaldiekin ingurune honetan eskaintzen dugun terapia mota da, eta pixka bideratua aniztasun funtzionala duen pertsonentzat. Zergatik animatu zineten horrelako proiektu batekin? Beste toki batean lanean geundela, zegoen garun paralisia zuen haur bat, beste autismoa zuena, eta nik bai ikusten nuen, bai fisikoki muskulatura guztia askoz relajatua bukatzen zuela beraien zaldi bueltatxoa eta gero, edo emozionalki ere, elkarrizketa lortzen nuela zaldi gainean zaudenean, begietara begiratzea, pixka kontaktu hori onuragarria zala ikusi nuen orduan, erabaki nuen hortan pixka bat gehiago sakontzea eta joan nintzen Katalunia aldera formakuntza egitea. Eta ekinoterapia beti zaldi gainean da? Ez daka zertan izan zaldi gainean momentu oro. Azten geha beti zaldia ikutu, lehenengo kontaktua zaldiakin,
eta gero horrazten azten geha, zaldiai zintxoloa jartzen dugu gero montatzeko, orduan da, lehenengo kontaktua ikutu, horraztu, eta gero prest ikusten bagea, zaldi bainagoaz. Gustatuko litzaigake ikusten nola egiten duzue, bai? Bueno, hurbilduko gara. Hurbilduko gara, joango gara, venga, bagoazen. Goazen. A ber, bagoazen, Aitor. Hemen guin. Guin, oi. Ikutu lasai, ezagutuko dugu, bai? Bai, hitz egin behar zaio zaldiari. Bueno, nada. Bai, ona hitz lasai egitea. entzungo Zuek hitz egiten zaitu. diozue? Bai. Nire oparia zea. Ha, begira, ze txoio. Nengo gauza gu ezten gara normalan garbitzeko, rasketarekin horrela, borobiak egiten. Ha, begira. Horrela ateratzen dugu hautsa edo ilea soberan daukana. Ze suabea den, ze ona. Bezarkatu. Pasako dugu eta oin prestauko dugu mantakin, bai? Laizter gainean igotzeko momentua. Bituko zara Aitor gainean igotzea? Bai. Hori da, pasanka. Ze gozada. Ez dakizu ze sentitzen den hemen goian. Gozada bada, benetan esaten dituen. Eta relajatzen hasten zarenean, oindik eta gehiago. Gustatu zait pila bat. Aitor, zure txanda. Aitor, txapeldun. Iritsi da. Urbildu pizkatanka. Ai, Dios. Lasai. Oso ondo zuaz. Hanka zabaldu. Hori. Oidek. Oitxa, Aitor. Ona! Hau bat aurrera. Venga. Esaio zua, zuk. Arre, pizkat, ez da? Ez. Geldi bingo gea? Aio, Aitor, txapeldun. Poneki. Geldituko gara? Venga. Aupa, Win! Aupa, Aitor! Ai, zer handa. Ona, ez da? Bai. Zer modu zua zure esperientzia zaldi gainean? Polita. Nola Polita sentitzen eta zera? berria. Berrieta, oso polita. Eskat urduri lehenengo eguna izateko? Ja ez. Ja, ez. Aitor, río! Beran! Arre! Zo! Zongi pasaduan zaldin gainean. Ze jatorra win zaldira, oso jatorra. Aizu, Aitor, ze sentitu duzu zaldin gainean? Maitasuna eta poza handia. Ba begira, nik lasaitasuna eta pakea. Eta asko gustatu zait. Eta konturatu naiz ekinoterapia edo zinentzat balio duela. Bai, egia da. Nik uste dut errepikatu beharko genula. Bai. Egingo dugu. Egingo dugu, bai. Egingo dugu. Ona, Ze polita. Ze polita, enun sekula egin, Ze enun ona. ezagutzen ekinoterapia, baina polita, Bai. Ze jatorra gure zaldi hauin. Bai. Eta ainoa eta nahiara ere oso jatorra, kasko Aitor, dakite. nahiara, eskerik asko. Horixe, bai, etzosongi Aitor. Errepikatzeko moduan, ez da, Aitor? Bai. Gustora geratu zara. Bai. Ederki. Beste batean, beste esperientzia eder bat bizitzeko moduan beraz. Bueno, Eskerrik asko bikote, oso Beste ondo, terapia bat egingo dugu orain. Bai. Sagardoterapia edo izan daiteke. Sagardo testegia. Sagardo testegia egingo dugu. Bai. Galdera motxak eta errexak, Bai. edo ez, eta erantzun azkarrak. Bai, txotxa bezala, ezta? Gutxita xarri. Hori, gutxita maiz. Ez? Bai. Bai, hori. Hernani edo Astigarraga, zein da epizentroa? Ufa. Errezartu ditek, unai. Erdin jarriko naiz, ez baten ez bestian. Nahi dek el comodín de la llamada. Bai. Esan zen ezaken biak direla epizentroa baita, ere? Bitu, esan bizet gauza bat, Biak ere. Hernanitik Astigarra errexo juten gea, Astigarratik Hernanira baino. Bai. Bai. Begira. Begira, ona dukari. Pizza eta guzti. Bueno, egurrezko kupelak edo inoxidableak? Egurrezkoa gehiago gustatzen zaizkit, baina praktikoagoak inoxidablekoak. Bai. Bueno, urrengoa, postrean gazta irasagarta intxaurrak edo berritzeko garaia da. Nik gazta ez nuke aldatuko, beste aldatu lehigela usten dut. Bai? Bai. Esperimentatu daiteke. Bai, nik gazta asko gustatzen zait postre bezala zean. Unai, zagarrotegira, 30 launeko kuadrilla, ala 6-8 lagun? 6-8 lagun. Bai, nahikoa, ez da? Nahikoa, ona badira nahikoa. Eta txuleta gutxi eginda edo puntuan? Gutxi eginda. Eta txuleta ondo eginda eskatzen duenari ze kartzela zigor edo ze zigor jarri bertzaio? Batez, jandezala lasai, Solo baina nik ez dut konpartitzen guztua. Kartzelara ez dugu bidaliko orduan. Kartzelara ez. Gehienez ere, aize pixka bat hartzera, kanpora. Oso ongi, eta azkena, Euskal Sagardoa noiz ikusiko dugu Madrid edo Parisko jatetxeetako kartetan, edo New Yorken?
Bueno, ez dakit, nik uste pauso batzuk ematen nahi diala, ja. Eta hemendik kanpoa estimazioa handia dukala sagardoak orokorrian, eta poli-poli euskal sagardoak ere, bai. Behar bada uste baino lehenago. Eta agian egongo da, Euskal hori ere... Egon badago, bai. Seguru, baiet. Bueno, orain itzegin ezagun bertsoaz, unai, edo bertsolari txapelketari buruz, txapelketa nagusia amaitu da, abenduan amaitu zen. Nolakoa izan da zuretzat aurtengo txapelketa? Bueno, netzat, kantatu den aldetik azkar pasa zait. Harrapatu nago zurrumilo bat emezela, harrapatu nago pixkat, egia esan joateako banekin, eta, bueno, pixkat sensazio horrekin, forma harrapatu deaneako juntzaiela txapelketa. Bueno, txapelduna herrikidea duzu, Maialen Lujanbio, betidanik ezagutzen duzuna. Ados zaude emaitzarekin? Bai, ados nago, bai, nik usten dute, bueno, garbixa marzegola zeinen eskutan egon zitekeen, igual txapelduna beha, baina horreneko birura zein izango ziren, eta, bueno, Maialenek erakutsi du, puntan dola berriz ere, eta, hortxe, irabazi du, bai. Aurretik ere favoritotan zegoen, eta erakutsi du zergatik. Finala bertan zinen, Iruñan bertan? Bai. Nola pasatzen nuen egun hori? Oso ondo, egia esan, bertso eskolako kuadrilakin joan ginean, eta, oso ondo. Asko galdetzen, sensazio egiko zu horrego nahi zelo, ez. Entzutea joan nintzen ondo pasatzea, eta egia esan ondo pasan. Bai. Eta Nafarroarena nolako plaza iruditu zitzaizun? Plaza eharra da, egia esan aseran hotza iruditu zitzaidan, ze plaza ikusita ematezun oso bero egongo zala, baina goizean aseran etzegon hain bero, gero igual saioak ere beti gora intzun eta arratsaldean berotu zen. Hotza ere galanta egiten zuen. Bai, hotza ere galanta egiten zuen, eta baina egia da goizean, espero nun plaza ikusita esan, bueno, hau oso bero egongo da, baina aseran etzegon hain bero, eta bersolaririk galdetuta ere esate zuen, bai, aseran plaza exigentea zegoen, eta nik uste arratsaldean oso gora egin zula. Bai, arratsaldean oso gora egin zuen, horre etorri ziren, gailurrak horre etorri ziren, ezta? Bai, behar bada bersolariak ere, goizetan kantatzera otxuta ez gaude, eta kosta egiten da goizean, aurreko txapelketan behar bada finala goizetik ondo hasi zan, eta hontan gaizkietzan hasi, baina hotzago hasi zan, da nik uste arratsaldean leiko nenak entzun genitula. Eta zure hurrengo aleak noiz entzungo ditugu, nahi? Txapelketan. Nik aldera bola bota dut, nahi? Bueno, plazatan, pentsatzen dut jaigea, osea, entzungo diala txapelketan, ez dakitu, hendikan goizegi da esateko, baina seguro asko nire azkeneko txapelketa izango zen. Bueno, ez ezko borobil bat ez duzu eman momentuz, ez da orduan? Ez dut eman ez ezko borobil bat, ez zitzaialako iruditzen ere hola eman behar nunik, eta egitan ez dut hendikan reflexionatu, baina ikusita zenbat kosta zaidan aurten, bai prestatzea, eta bai motorra martxan jartzea, eta pixka bat txapelketak behar dun irriki hori sortzea. Ze, bueno, ez naiz oso aurrea jo, baina ez dut sentitu alako pena hundirik. Esan nahi dut, bueno, mentalizatu denean horrek esan nahi du, bueno, motorra inbero ez neukala hortarako, ez dakit, ez dut uste mendik urte bat, eta imesteko irriki jaukiko etenik. Baina oraindik disfrutatzen duzu. Bai, disfrutatu izugarri, eta txapelketan ere disfrutatu, eta egia da, kosta intzeela forma jartzen da, pena hori daukat, forma harrapatu dutzen hasi nahizela, bukatu zaidanean, bai. Erki, beno, unea gire plazera handi bat izan da zuen izatea, honegin bertsoak, honegin sagardoak, eta zuen proiektuak gauzatu da dila, zuek nahi duzen mutur horretaraino. Eskerrik asko, eta urte hona izan da dila. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko ere, bikote, guazen. Xebita, Maialen Lujanbio nolako sagardoa izango litzateke? Maialen Lujanbio, sagardo gorena, etiketa beltza, jarriko nioke etiketa beltza. Txapela bezala? Bai, etiketa beltza eta gorena. Aritz, arratsaldeon. Arratsaldeon, ze hausnarketak, Bai, ze hausnarketak. Eta denbora gutxian. Sagardoa, bersoa, denak batera gazta ere agertu da, arratsaldeon biko. Elukela kenduko esan du? Nuke kenduko ere, eta jarriko nuke gehiago ere. Bai, noski. Tira, arratsaldeon zuei ere, ikusentzule guztioi. Bueno, gira buelta berdinean ari gara, sagardoaz ari garenean, sagardotegiez ari garenean, gaztaz ari garenean, bersoez ari garenean. Maridaje ona, zeuk esan zenuen. Hori da, gure nortasunaz ari gara, gure izateaz ari gara, eta, bueno, plazer bat, horrelako jendea ere badagoela, ze azkenean unaik ere ordezkatzen duena da sektore horren atzean egiten ari den lana, eta lan komuna azken finean garen horretatik aurrera ateratzeko. Eta etxaldean gaur zertan aritu zara? Etxaldean aritu naiz, lehengoan erakutsi nizkizuen irudien bueltan. Aurrekoan gaztak usaindu nituen, ez da, kalatu nituen, gaur gaztak busti egin ditut. Ze aspaldian esan nuen, baino gazta urdinak etengabe bustitzea eskatzen du. Bustitzea eta kanpoko lizun hori garbitzea, ez? Eta hori da, egunero egiten dugun lan bat, eta horretarako, bueno, eskura erabiltzen dugu, mangeratxoa erabiltzen dugu, eta horrekin lortzen ditugu bi gauza, batetik, ezetasuna behar den topean eukitzea, eta gainera, zuzenean,
bustitzea. Hori ezinbestekoa da, eta eguneroko lana da. Pentsa, hor barruan gaudenean, hor moku txik ikusten dakit, baino hor barruan gaudenean 10 gradoren bueltan gabiltza, eta ez da txantxa, hotza egiten du, eta denbora desente pasa behar da hor barruan. Gaztaordenak jaterakoan ere bustitzea pixka bat eskatzen du, ezta? Eskatzen du, eta maridaje zoragarria dauka zuzen ere sagardoarekin. Begira, horri buruz hitz egin dezakegu hurrengo batean, ze gazta zerrekin kombinatu daiteken, edo? Hitz egingo dugu, baina gaur argi esaten dizuet, gazta urdinarekin sagardoa. Bai, Oso ongi. Baina hitz egin bakarrik ez, probatu ere egin beharko dugu, ezta? Hori beste kontu bat izango da. Bueno, eta hau zer? Bai. Gaztak egiteko, gaztak esnekiak dira, ez? Hemen ikusten duzu irudi batzuk ekarri ditu dela. Beste zuri bat, ez? Dena ez da elurra. Dena ez da elurra, hau zuria da, eta elurra gustoko duela ere esan dugu. Bueno, elurrarekin zuri hau jeitsi egiten da, esneaz ari gara, esne ekoizpenaz ari gara, eta esne ekoizpenaz ari bagara Euskal Herrian 3 animaliri gutxi gora bera lotuta egongo litzateke. Antzun dugu asto esnea, bufala esnea, bai, errealitateak badaude, anitzak dira, baina Euskal Herrian 3 dira laborarigintzak edo laborantxak abeltzaintzari lotuta esnea eskuratzeko. Unaia, hauntzaia eta hartzaia. Eta hoiei lotuta animalia. Alegia esnea ematen duen etxaberea. Beia, hauntza eta ardia. Hori da. Beia, hauntza eta ardia. Esan beharra dago, lehen garbi uzteko, animalia asko daudela behien familiaren barruan, bai hauntzaren barruan eta ardiaren barruan, alegia arraza asko daudela, baina Euskal Herrian ere bertako arrazak ere baditugula, eta, bueno, esneaz hitz egiten baldin badugu, adibidez, ardiaren kasuan, ardilatxaz. Hitz egiten dugu, hauntza pirenaikoa edo azpigorria hauntzaren kasuan, eta behiaren kasuan, eta behian gantik hasiko gara. Ados, ongi? Ez daukagu bertako arraza bat, baina bertara aspaldian iritsi den arraza bat, eta ongi egokitua dagoena. Orduan guretzat hartuko dugu, ezta? Behi pintoa bezala ezagutzen dugu, ezta? Baina zer da behi pintoa? Bueno, behi pintoa da, frisoia. Behi pintoa da, Ipar Europatik etorritako arraza bat. Behi pintoa ere suitzar behi batzuei esaten zaie, edo Momelier arrazako behiei esaten zaie. Beraz, hor badaude arraza batzuk, Iparraldeko Europan bereziki, esne ekoizpenari bideratu zirenak. Eta hoiek Euskal Herrira etorri ziren, hain zuzen ere gerra oste garaian iparraldeari eta Hego Euskal Herriari ere, hau da, Estatu Espainoleko iparraldeko Kosta Kantabriko guztiari eskatu zitzaion esne ekoizle izatea, bai? Elikagaia egitea. Garai gogorrak iritsi ziren, eta orduan gure etxaldeetara etorri ziren esne behiak eta berdin gertatu zen, mendialdean, poliki-poliki Ipar Euskal Herriko etxaldeetan. Zer zen ohikoena? Baserrietan, etxaldeetan, dozena erdi bat. Behi eukitzea, eta behi ekoizle bihurtu ziren, bai? Beraz, behi esne ekoizpena luzaro egin du bidea ekoizpenak Euskal Herrian. Bereziki zertarako? Erateko. Esnea? Erateko esnea. Hori da, erateko esnea. Esne hiruetan goxoena izan daiteke edo suabeena. Suabeena. Pentsazazu, behiaren kasuan 10 litrorekin kilo bat gazta egingo genuke. Eta hori da, esne litro gehien behar dituen esne mota. Gero jauntza eta gero ardia. Grasa gutxiago izango du orduan. Hori da, grasa gutxiago, proteina gutxiago, baino bereziki erateko erabili dugu. Jogurrak egiteko ere, bai ez? Orain, jogurrak egiteko erabiltzen da, eta orain gaztak egiteko, alegia esnekiak. Eta orain diversifikazio asko egiten da, behi esnearekin. Bitxikeria bat. Gero poliki-poliki ustiategi txiki hoiek kooperatibatan antolatzen joan ziren, eta kooperatiba hoiek esnea saldu behar zuten, prezioak ez zirenean egokiak, etxaldeetan borroka egiten zuten, prezio hoiek eusteko. Eta nola egiten zuten? Greba eginez. Esnea ez entregatuz. Behien greba? Hori da, behien greba, baino zer egiten zen behien grebarekin? Gazta. Ze esne hori ezin zen bota. Orduan behi gazta ere egiten zen, edabazen erresistentziarako lehen gai bat edo produktu bat. Oso interesgarria. Handik hauntzara joango gara. Hauntza da seguraski Euskal Herrian gutxien erabiltzen dugun esnekia. Baino badago, eta gainera egon izan da, eta egongo da. Oso interesgarria da. Adibidez esne guztietatik, digestio aldetik digestibilidade gehiena daukana, hauntz esnea da. Oso propietate onak ditu, egia da, behi esneak baino grasa eta proteina gehiago ematen duela, hemen ibiliko ginateke 8 litro kilo batetarako.
bai? Eta 8 litrokin kilo bat egiten bali madugu, gero, pentsatu beharko genuke ere, ez direla arraza guztiak berdinak, esne emaleagoak direnekin litro gehiago behar izaten dira gazta egiteko, eta, bueno, esne kopuru txikiago edo apala daukanarekin, gertatzen dena da, litro gutxiagorekin ere gazta daukagula, ez? Eta esnekiak hemen ere, jogurtak, Gazta bereziki agian, ez? Bereziki gaztak, baino hauntz esnea ere eran izan da. Eta eran izan da propietate oso onak dituelako. Gertatzen dena da, hauntzak ere gure ingurunetatik muga dexente jaso dituela azken hamarkadatan, eta horren ondorioz poliki-poliki hauntzai gutxiago daude. Polita dira hauntzak, Politak eta oso errentagarriak. Hauntzarekin egiten den esneak ematen duen errentagarritasuna, hauntz esnekiek daukaten prezioa ikusita, oso interesgarria da. Eta beraz, badaude gerota, etxalde gehiago, hauntzera jotzen, gazta edo jogurtak, alegia esnekiak egiteko. Eta askotan antzeman ere ez diogu egiten, hauntz gazta ote den, behi gazta ote den, edo ardi gazta ote den, Nik uste dut nik pixka bat bai. Egingo nizuken nik froga. Nik hauntzaren kasuan uste dut agerikoena hau izaten dela. Badakizue akerrak eukitzen duen usai berezi hori? Hauntz usai berezi hori? Akerrarekin kolonia egin nahi zuena bere burua botatzeko, bai. Bueno, ez dezala kolonia egin, ze hauntz esneak berezitasun hori dauka. Antzemango diogula aker zapore berezi hori. Eta oso berezia da, eta ona da, baino egia da jende batentzako berehala adierazgarria den zapore bat dela, ez. Eta bukatzeko ardiak? Eta bukatzeko ardiak, ardietaz asko hitz egin dugu, ez? Baina ardia izango da, behia izan den bezala esnea erateko moduan ekoizteko animalia, ardia izan da gaztaren eredu hemen Euskal Herrian, ez. Jogurra ere bai. Jogurra gaur egun ere egiten da, baina nik esango nuke mamia. Mamia eta gazta, bai? Hoiek dira, nolabait ere, ardiari lotutako esnekiak. Eta gainera esan beharra dago, guztietatik estrakto kesero esaten dena, alegia grasa eta proteina gehien daukana dela, eta hortaz, esne kopuru gutxiago behar dugu gazta kilo bat egiteko. Zenbat litro? 6 litro. 6. Eta 6 litrorekin eukiko genuke kilotxo bat, bai? Oroituko dugu ardilatxarekin, karrantzar arrazarekin edo rasarekin erronkari izendapenak daudela, idiazabal izendapenak daudela, eta oso irati izendapenak daudela. Gazta mundialak ditugula, eta ikusten duzu, abeltzaintza, eredu, anitzak eta aberatsak, eta eskaintzen diguten, oparotasuna izugarri. Euskaldunak ez gara tontoak, esne gutxien behar denarekin egiten dugu gazta gehien zerbaitegatik izango da. Hor ere ondo pentsatu ezkero. Aritz Gamboa, oso politia eta interesgarria, eskerrik asko, plazer bat. Beste behin, eta gusto baduzue bihar ere hemen izango gara lehenbiziko orduan, baztan eta novela beltzari buruz hitz egingo dugu. Gero Albina Estardaz etorriko da, aske bizi bere atalarekin. Eta Izaskun Moiano ere, bere atalarekin, jeusi nahi konture. Eta Xabi prestatu ze bihar zir zartaukagu. Jon Garaterekin zir zar. Eta zuek ere prestatu ze bihar bi gonbidatu izango ditugu, Kokein taldeko Saloa Urain eta Aritz Lete etorriko zaizkigu. Musika, umorea, lehiaketa denetarik bihar. Orain gaur egun, biba gu! Eta biba zuek!